hego-mendebaldetik barrena ere ekaitzetarako joera hartuko du. Goiz partean haizea aldakor eta ahul ibiliko da ipar partean egotik, baina nahiko ahul hego-isurialdean, arratsaldean edo hobe esan da eguerditik aurrera iparraldekoa nagusituko da, lurralde osora zabalduko da eta bolada biziak utziko ditu lurraldearen hegoaldean. Temperatura minimoek eta maksimoak aldiz antzeko baloretan jarraituko dute, minimoak 10 eta 14 gradu bitartean arendituko dira, maksimoak 18 eta 22 gradu bitartean ipar isurian eta 21 eta 27 gradu bitartean hego isurian. Temperatura maksimoetan freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz herriberan. Eskerrik asko Iker, goizeko 7 eta 7 minutu. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Miarrainak hazteko proiektu bat iragarri du Lakuako gobernuak Lemoizko zentral nuklearraren azpiegiturek hartzen duten espazioa eraberritzeko datozen 10 urteetarako 170 milioi euroko inbertsio publiko pribatua iragarri dute Goibelategi. Sekulan martxan jarri etzen Lemoizko zentral nuklearraren instalazio zarrean, herrialdean garatutako Miarrainaren hazkuntzarako akuikultura proiektu bat aurrera ateratzea da Lakuako gobernuaren plana. Amaia Barredo, Lakuako arrantza sailburua. Proiektu honek etorkizunari begiratzen dio eta lan serio eta planifikatu baten emaitza da. Euskadiren garapenerako apustu argia da. Sea8 enpresak bultzatuta, asteren honetan 170 milioi euroko inbertsio publiko pribatu iragarri dute datozen 10 urteetan Akuakria Basordas proiektua martxan jartzeko. Horren bidez 200 lanpostu zuzen sortu nahi dira eta urtean 3.000 tona arrain ekoitzi. Proiektu honek enplegua, jarduera ekonomikoa eta berrikuntza sortzen du eta beste sektore askotan eragina du. Lakuako exekutiboaren lehentasuna da azpiegitura hau akuikultura polo berritzaile eta jasangarria izatea eskualdean enplegu egonkorra sortzeko benetako gaitasunarekin. Aurrikuspenen arabera Akuakria Basordas enpresaren instalazioak eraikitzeko obrak 2027an hasiko dira eta 3 urtez garatuko dira 2029an lehen Miarrainak hazten hasteko helburuz. Bertan hazitako lehen Miarrainak 2030 inguruan merkaturatzea espero dute. Proiektuak ekoizpen zikloaren fase guztiak integratuko ditu gainera, larbak ernaldu, hazi eta gizendu merkaturatu aurretik. Lakuak proiektu honi ematen dion garrantziaren seinale bertan egonda enpresako ordezkariekin batera Imanol Pradales lehendakaria, Lemoizko udala ordea, ekitalditik kanpo utzi dute. Proiektuak erakartzea posiblea da, gaurko adibidea, adibide onena da. Bihur dezagun zama euskarri, bihur dezagun trauma katarsi, bihur dezagun arazoa aukera, espazio hau izan dadin aurrerantzean etorkizuna irabazi nahi duen Euskadi berriaren ikur. Pasaden otsailean Mugialdeko eta Uribe kostako hainbat udalek publikoki eskatu zieten Lakuako gobernuari eta Aldundiari proiektu parte hartzaile eta entzute prozesu bat abian jartzeko Euskal Herriko memoria kolektiboaren parte den espazio simbolikonen etorkizuna definitzeko. Aurretik 2025ko ekainean Uribe kostako zerbitzu mankomunitateak erabaki zuen halako prozesu parte hartzailea bultzatzea eta Imanol Pradalesen exekutiboari eskatu zitzaion hori ere sustatzeko. Ez zuten erantzunek jaso. Ekimena Bakio, Fruiz, Gatika, Meñaka, Gorliz, Lemoiz, Sopela eta Urdurizko udalek babesten zuten. EH Bilduk Euskara indar berritze aro berri bat irekitzeko hizkuntza politika berria izeneko agiria aurkeztu du Euskararen erabilera sustatzeko eta oldarraldi judizialari aurre egiteko proposatutako estrategia da Euskaratik eta Euskara zardaztuko den Euskal Herri eleaniztuna lortzeko. Itxaso Leon. Agerraldi batean, Nerea Kortajarena EH Bilduko programa idazkariak eta Josu Azpiria Euskara normalizaziorako idazkariak azaldu dituzte subiranistek egindako analisia eta proposatutako hizkuntza politika berrien marko estrategikoa. Berdintasunezko estatus batera iristeko, beste hizkuntza ofizialek dituzten aukerak izateko eremu juridikoan, eta behar dugulako arkitektura juridiko bat euskarak 21. mendean behar dituen politika publikoak segurtasun osoz aurrera eramateko.
Analisiari dagokionez, 60ko hamarkadan hasi eta ia 50 urtez luzatu den bulkada politiko-sozialak agortze zantzugarbiak dituela nabarmendu dute. Euskararen normalizazioak edo biziberritze prozesua geldiune momentu batean sartua dagoela, eta horren inguruan konsensu zabala dagoela, baina haratago esaten da baita ere, geldiune hori atzeraldi bilakatu daitekenaren zantzua gero eta agerikoagoak direla. Hizkuntza politika lehen mailako afera politikoa dela ere nabarmentzen da testuan, eta aurrera egiteko herri akordioa inoiz baino beharrezkoagoa dela ohartarazi du EH Bilduk. Horretarako esan dute euskarak berdintasunean bizi behar du eskubide osoz eta plaza guztietan ekitatea bermatuz eta hizkuntza eskubideak aitortuz. Ekitatea, hau da, berdintasunak ez du esan nahi hizkuntza guztiak, persona guztiak, kolektibo guztiak berdin tratatu behar direnik, baizik eta desberdintasun egoeran dagoen horri dena behar duen guztia eman behar zaiola berdintasunera iristeko, egoera desberdinan dagoen horri politika desberdinak eraman behar zaiola, eta hori printzipio ekitatibo bada, eta horrekin ere euskarak espazio hegemonikoak edo nagusitasunezkoak behar dituela, bere erreprodukzio soziala ere bermatzeko. Zentzu honetan euskara ikastea eskubide subjektibo gisa aitortzeko ekimen legegileak abian jarriko dituela iragarri du EH Bilduk eta murgiltze ereduaren aldeko apustua berretsi du. Gainera euskara hizkuntza nagusia izango den eremu soziofuntzionalak, komunitarioak eta lurguneak sortu, edatu, indartu eta elkarlotu behar direla azaldu du euskaldun orekatu eta osoen kopurua nabarmen areagotuz. Halaber administrazioan euskara ohiko lan eta zerbitzu hizkuntza izan eta arnasgune soziofuntzional bihurtzeko apustu estrategikoa proposatu du EH Bilduk. Ekainaren 13an Iruñean deitutako Euskaltzaleon martxan, Euskalgintzaren kontseiluak euskaraz bizitzeko behar den guztia aldarrikatuko du. Kontseiluak azpimarratu du euskararen normalizazio eta bizi berritzea prozesu sozial bat dela eta horregaitik aurrera pausorik ez direla bakarrik erakundeetan emango. Indar sozial antolatua eta herritarren inplikazioa ezinbestekoak direla. Ekainaren 13ko mobilizazioarekin, larrialdi linguistikotik indarraldira igarotzeko premia gizarteratu nahi dute pizkunde berri baten bidean. Arratsaldeko 5etan herritarrak Iruñeko 3 tokitan bildu eta bakoitzetik zutabe bat abiatuko da. Zutabe bakoitzak euskarak behar duen pizkunderako funtsezkoak diren 3 oinarrietako bat ordezkatuko du: ofizialtasun osoa, jauzia hizkuntza politiketan eta euskaltzaletasuna. 2 bazkide berri batu dira kontseiluan, 11 telebista eta Garabide elkartea. Informazioaren aria, naiz irratia. Estatuko aldizkari ofizialak astelehen honetan emandu jakitera Arrasate, Pasaia eta Zestoa bizitegi merkatu tentsionatuko gune izendatu dituztela. Gaur egun dagoeneko Bergara, Deba, Oiartzun, Oñati eta Orioko espedienteak izapidetzen ari dira Gipuzkoan. Egoi, konta iguzu. Izendapen honi esker, alokairuaren prezioi eusteko, etxebizitza eskuragarrien eskaintza handitzeko eta etxebizitza eskuratzeko zailtasunen aurrean herritarren babes indartzeko neurri ugari aktibatu halko dira. Ikusi duzuenez oso herri diferenteak dira, baino badaukate gauza bat amankomunean, eta da etxebizitzaren arazoa aitortzen dutela eta konponbideak bilatu nahi dituztela, ez? Eta gainera etxebizitzaren arazori arrazoi desberdinengatik iritsi da. Denis Itxaso Lakuako etxebizitza sailburuak agerraldia egin du astelehen honetan Donostian Maider Morras, Teo Alberro eta Mikel Arregi Arrasate, Pasaia eta Zestoako alkateekin batera. Bertan nabarmendu dutenez, 3 herriok datozen urteetan 1500 etxebizitza berri inguru sustatzea aurreikusten dute eta kopuru hori ia 1800era igo daiteke bakoitzaren plangintzan aurreikusitako hirigintza ahalmen guztia garatzen baldin bada. Ez daukagu nahiko parke, hori ez da Zestoko arazo bakarrik, hori, orduan horrekin izan nahi dut, batetik gu plan generala edo hiri antolaketako plan orokorra revision daukagu, idazten ari gara, oraindik beste urte terdi bat edo emango digu, behin betiko onespena emateako, baina hor, azkenean garapen mailan 502 etxebizitza berri aurreikusiak dauzkagu. Pasaian argi daukagu, etxebizitza eskuratzea da gaur egun dugun desberdintasun faktoren nagusitako bat, eta erakundeok
egia esan, erabakitasunez, determinazioz jokatzeko erantzunkizuna dugu. Azkenean arrasateko egoera ez da, aspalditik da gabiz itxaroten ari ginen egun hau. Egia esan da, orduen oso egun posgarria da, izan ere 2 urteetako lanak eman dituelako bere fruitua. Sarrera berri hauekin beraz, Gipuzkoako biztanleriaren 57,5 tentsionatutzat jotako herrietan bizi da. Gaur egun izapidetzen ari diren espedienteak gehituz gero estaldura 74,2 helduko litzateke. Itsasok adierazi du Euskal Autonomia Erkidego osoan izendapen hori biztanleriaren 54 heltzen dela gaur egun. Sailburuak gaineratu duenez, tentsionatutako eremuen sistema erabat martxan dago Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan joan den asteartean lehenengo 2 herrialde horietan erreferentzia prezioen indizeak sartu ondoren eta horrek bermatzen du alokairuaren merkatu osoak babes mekanismo eraginkorrak dituela, bai maizterrentzat, baita etxe jabentzat ere. Goizeko 7 eta 4 osasungintzari ere eskainiko diogu tartea. Goiz honetan izan ere 8 enpresa aurkeztu dira Osakidetzaren Tolosako ospitale publiko berriaren proiektua idazteko lizitaziora. Aurreikuspenen arabera kontratua ekainean formalizatuko da eta une aurretatik aurrera hasiko da eraikuntza proiektua idazten. Laukoako osasun sailak jakinarazi duenez. Osasun sailak eta Osakidetzak 107,6 milioi euro inbertituko dituzte azpiegitura horretan eta aurreikuspenen arabera eraikuntza lanak 2028 urtearen erdialdean hasi eta 2031an amaituko dira. Ospitale berria 8.445 metro kuadroko lursail batean kokatuko da, Iurramendi muinoaren hego-ekialdean. Tolosako ospitale publiko berriak 50 kanpo kontsulta, kirurgia txikiko prozeduretarako 3 gela eta hainbat espezialitate mediku izango ditu, hala nola kardiologoa, neurologia, ginekologia, traumatologia eta barne medikuntza besteak beste. Hospitalizazioari dagokionez, erietxeak 90 OE izango ditu eta zentroaren funtzionamendurako osasun arloko 300 eta 80 profesional beharko dira. Eta bestalde munduko medikuak gobernuz kanpoko erakundeak salatu du trabak ezartzen zaizkiela pertsona zaurgarriei. Nafarroako osasungintza publikoan 73 lagunek bizitako 205 traba zenbatu dituzte ikerketa batean. Jaione Egi munduko medikuakeko kidea naiz irratian izan da honen berria emateko. 2025an munduko medikuak 73 pertsonak bizitako 205 traba atzeman zituen ikerketa batean, pasaden urtean baino 4 gehiago. Hortaz, gobernuz kanpoko erakundeak osasun sistema unibertsala ez dela salatu du. Osasun sistema publikotik kanpo geratzen diren pertsona kopuruak gora egin duen arren, datuak azken urteetan berdintsuak izan direla. Azaldu du Jaione Eugi munduko medikuakeko kideak. Gu zehazki lan egiten ditugun pertsonen egoera nahiko egoera berdinean egon dira azkenengo hamarkadetan, Eta haien artean, azaldu dezakegu oso datu esanguratsua dela bakoitzak 3 oztopoei aurre egin behar dietela osasunari heltzeko, Eta osasun zerbitzu hoiei iristeko. Eugik 2 ondorio nagusi antzeman dituztela azaldu du. Hau dela eta nagusiki 2 ondorio ikus ditzakegu. Alde batetik haien osasunaren kaltetzea eta honekin esan dezakeguna da hainbat gaixotasun larritzea edo kronifikatzea. Guk ez duguna nahi da gaixotasun gehiago egotea eta hauek kronifikatzea, Azkenean pertsona horiek gertatzen dena da, beraiek egoera normal batean ezin direnez osasun zerbitzuetara joan, larrialdietara joten dira eta azkenean ere guk ere hemen bizitzen dugunok ere pairatzen dugu hori, Zere larrialdiak gero eta pertsona gehiago joaten dira.
Larrialdi zerbitzuetara joatean pertsona hauei faktura igortzen zaiela salatu du egik, naiz eta ez duten ordaindu behar, eta osasun sistematik kanpo egonda haien gaixotasunen jarraipenik egiten ez dela gaineratu du. Alde batetik guk nabaritu egin duguna, beraiek joaten direnean askotan faktura eman diete. Naiz eta gero faktura hori ez dute ordaindu behar, baina pertsona hauei beldurra ematen die faktura horiei aurre egin beharra, ez? Hori alde batetik eta bestetik, joango dira aldi batean, baina osasun zerbitzu normalizatu barnean ez dauden ez gero zeren, ez daukate osasun txartelarik, inork ez du jarraituko haien egoera, ez? Artatzen dituzten pertsona gehienek berezitasun jakin bat dutela azaldu du gobernuz kanpoko erakundeko kideak, ez dute osasun txartela. Artatzen ditugun pertsonak bereziki, ezaugarri batzuk dituzte, gehienetan emakumeak dira, baina baita gizon batzuk, prostituzio egoeran dauden edo sexu esplotazioan dauden emakume askok, eta baita emakume eta gizon migratzaileak, ez? Eta gero beste berezitasun batekin hijito errumaniarrak. Hauek ere ez daukate osasun txartelarik. Eta guztiok daukate, amankomunean daukatena da hori, ez? Osasun txartel hori eskuratzeko aukera txikiak dituztela. Osasun txartela eskuratzeko oztopo nagusia ezin erroldatzea da Eugiren esanetan. Errolda da oztopo nagusia, ez? Erroldatzea eta etxe bizitzaekin dauden arazoak nagusienak dira, gehien batean. Bai, etxe bizitza bat eskuratzea zaila denez gero, erroldatzea lortzea ere, gero eta zailagoa da, nahiz eta zuk etxe bizitza bat eskuratu, alokairuaren bidez, batzutan ez dizute erroldatzeko aukerarik ematen. Konponbide gisa pertsonak erroldan ez egon arren, Nafarroan bizi direla ziurtatu badezakete osasun txartela eskuratzeko aukera izatea da Egiren esanetan. Zuk agian, ez badaukazu errolda, baina zu demostratu dezakezu zuretzean bizi zarela, hori nahiko izan beharko lirateke osasun txartela eskuratzeko. Jose Miguel Etxeberria Naparrak terrorismoaren biktima izendapena jasotzea eskatuko du familiek. Familiaren posizioa errespetatu gabe desagerpena Gasteizko Zentro Memorial de las Víctimas del Terrorismon sartu izana salatu dute. Familiak giza eskubideen behatokiak eta Egiarizor Fundazioak iragarri dute biktima izendapena espedientea berriro zabalduko dutela, halaber Nazio Batuen bortxazko desagertuen lantaldeari ere biktima izendapena eskatuko diote. Eskaera hau, Naparraren kasua, familiaren posizioa errespetatu gabe Gasteizko terrorismoaren biktimen oroimenezko zentroan sartu ondoren etorri da, bertan ikus daitekeen ausencias presentes desaparecidos por terrorismo en España izeneko erakusketan hain zuzen. Erakusketa horretan, Etxeberriaren desagerpenaren eta heriotzaren egilotza etari egotzi diote, naiz eta baiketa Batallon Basko Espainolek 3 gainartu zuen. Eneko Etxeberria. Exigimos la retirada inmediata del nombre de José Miguel Etxeberria Álvarez de esa exposición. Una rectificación pública de la atribución falsa sobre la autoría, ya que estamos convencidos que si la responsable hubiese sido ETA, hace muchos años que se le hubiese reconocido la condición de víctima del terrorismo. Naparraren anaiak adierazi du denak ez zuela balio terrorismoaren biktimen oroimenezko zentroak kontakizun bakarra ezartzeko egiten duen borrokaren izenean. Que un centro memorial que debería custodiar y garantizar la verdad, la tergiverse de esta manera es para la familia el colmo del cinismo institucional. Un altre lloc, un altre temps on parlarem amb altres déus. Eta arlo sindikalean, Tubos Reunidosek 130 baino gehiago egin du bera astelen honetan burtsan eta akzioak
0,15 euro inguru ere egin du beda konpainiako zuzendaritzak hartzeko dunen konkurtsoa aurkezteko zurrumurruan zabaltzearekin batera. Tubos Reunidoseko enpresa batzordea Carlos López de las Heras enpresako kontseilari delegatuarekin bildu da astelehen honetan, eta sindikatuetako iturrien arabera enpresako ordezkariak jakinarazi die oraindik ez dutela ezer erabaki hartzeko dunen konkurtsora aurkezteko aukerari buruz. Gorka Abascal SK sindikatutik. Y ellos nos han dicho que no saben quién ha lanzado esa nota de prensa, que todavía no se ha decidido absolutamente nada, que el Consejo de Administración se tiene que reunir para decidir ese tipo de cosas, que tampoco saben nada de una reunión con Jainaga de nadie. SKko ordezkariaren arabera zuzendaritzatik ez diete inolako berririk eman hartzeko dunen konkurtsoaren aukerari buruz. El Confidencial bezalako edabideek horren berri eman duten arren. Si hay algo de verdad en todo esto, la presentación de un concurso a acreedores lo que en estos momentos lo que va a decir o lo que va a dejar claro es que teníamos razón la parte social en que los despidos, el ERE, el cierre de acería y la externalización de la logística no solucionaban la situación de Tubos Reunidos, sino que la agravan, porque si en un concurso de acreedores estamos presentando un ERE encima para mermar la empresa, desde luego el concurso de acreedores no ha sido consecuencia de tener la acería abierta o de que hay una huelga indefinida en Amurrio. Hartzeko dunen konkurtsoaren mehatxua egikarizatuko balitz, orain arte zuzendaritzak ustez konpainiaren norabide aldatzeko hartutako erabakiak eta murrizketak eraginik gabekoak liratekeela kritikatu du Abascalek. Egoera nasi honetan Tubos Reunidosek dituen akzioak 130 inguru jaitsi dira astelen honetan, galera 140 artekoa izan delarik ere jardunaldiko lehen orduetan. Enpresaren galerak 118 milioikoak izan ziren iaz, 263 milioiko zorrare eta guztian artean hartzeko dunen nagusia 150 milioirekin estatuko industria partaidatzarako sozietatea da. Orain arte zor horri berregituratzeko seperekin abiatutako negozioek ez dute emaitzarik eman. Egoera hori honi uste irtenbidea emateko Tubos Reunidosek 301 pertsonentzako enplegu erregulazioko espediente aurkeztu zuen Amurrioko eta Trapagarango lantegietan, eta kontsultaldiko epea amaituta 252 kaleratze izan dira azkenean baieztatutakoak. Greba orokorrera jo zuten egoera honen aurrean Amurrioko lantegiko beharginak. Informazioaren aria. Oh
informazioaren aria. Goizeko 7:00 dira Watzenbak aurko gara eta naizen editorialarekin. Trantsizio energetikoa itzalaldiaren ispiluaren aurrean. Gaur urte bat bete da Hego Euskal Herria eta Iberiar penintsulako sistema elektriko guztia hainbat orduz argirik gabe utzi zituen itzalalditik. Une hartako eragozpenen ondoren izugarrizko borroka izan zen, kostu ekonomiko handiak izan zituen gertakari baten erantzulea bilatzeko helburuz. Hasiera batean aipatutako errudunak, berriztagarriak eta sareko inertziarik eza izan ziren, ostera erabat errugabetu dituztenak itzalaldiari buruzko txosten zehatzagoetan. Eta horien artean nabarmentzen da elektrizitatearen garraio saren kudeatzaileen Europako sareak berriki egindakoa. Estatuz gaindiko organismo horren arabera, ez inertzia, ez energia berriztagarriak ez dira seinalatu behar hainbat kausa izan zituen itzalaldi horrengatik. Arazo nagusia sistemaren potentzia erreaktiboa gaizki maneiatzeak eragindako gaintentsio bat izan zen. Berriztagarriek potentzia hori kontrolatzen lagundu zezaketen, baina araudi zaharkitu batek termikoen alde egin zuen eta bazertu berriztagarrien alternatiba. Zentral termikoek itzalaldia eragin zuen potentzia erreaktibo hori xurgatu behar zuten, baina ez zuten xurgatu azkenean. Red Elektrikak bere erantzukizunaren zatia du erori zen sareko operadore gisa noski, baina esleitutako papera bete ez zituztenak zentral termikoak izan zirela dirudi. Azkenik, itzalaldiak agerian utzi zuen desfasea dagoela Espainiako estatuaren baitan. Alde batetik, energia berriztagarriak elektrizitatearen sorkuntzan nabarmen sartzen ari dira, eta bestetik, batez ere gasarekin eliketutako zentral termikoak saritzen dituen aurreko sistema bati erantzuten dioten sarea eta esparru arautzailea daude. Emaitza, elektrizitate merkea duen sistema bat bai, baina murrizketa teknikoen kostu izugarri handiekin. Nafarroan bizi den errealitatea da, non berriztagarrien sarrera nabarmena izan den. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarekin ez du zerikusirik egoera kasirako egituran jarraitzen maitute hauek. Trantsizio energetikoaren ezinbesteko ardatzetako bat izan behar duena zalantzan jarri beharrean, itzalaldiak hauei bultzada irmo emateko, araudiak eguneratzeko eta sarea erreformatzeko akuilu izan beharko luke. Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak honako tartea eskaintzen dizu. Eta ekingo diogu gaurko azalak errepasatzeari ere, gara egunkariarekin hasiko gara etxetik. Egunero bezala titularrak zera dio gastu militar globalak gorantz jarraitzen duela Europa buru dela ekialde hurbilean hainbat gatazka irekita. Eta munduko orden aldatuta, gerra igoerak ez zuetenik izan urtebetean datuek beren kabuz hitz egiten dute gastu militar globala 2,46 bilioi eurotik gorakoa da. Eta Lemoizko zentral elektrikoa izan zen agertzen da argazkian, eta bertan pertsona talde bat tartean Imanol Pradales lehendakaria. Lakuako gobernuak Lemoizko zentral nuklearrenen hondakinak hartzen duten espazioa nabarmentzeko edo egin duen apustua da Made in Euskadi mi errainak azteko proiektu bat. Eta horixe bera ekarri du argazkira berriak ere, lerroburu nagusian bestelako kontu bat nabarmentu du. Euskaraz bizitzeko behar dena ezar dadila eskatuko duela kontseiluak, ekainaren 13an Iruñean Euskaltzaleon martxarako leloaren eta helburuaren berri eman dute. Deiak ere Lakuak Lemoizen iragarri duen proiektuaren berri dakargu, honek datu berri bat dakar 2031an hasi beharko lukeela martxan. Titularrak zera dio, Euskararen segurtasun juridikoa adosteko presioa egin diela lehendakariak alderdiei. Eta Notizias de Gipuzkoak dio Maialen Belokik Jose Luis Rebordinos ordezkatuko duela zinemaldiaren zuzendaritzan. Eta medikuen greba argazkitan Donostiako ospitalearen atarian ateratakoa da. Diario de Noticiasek ere osasungintzako arloa nabarmendu du Dominguezek elkarrizketa eskatu duela osasunbideko 3 zerbitzutan aparteko orduei uko egin zaiolako. Eta baita Diario de Navarran ere, Unibertsitate Ospitaleko larrialdiek bat egin dutela osasunean edatzen ari den krisiarekin. Ziaro desberdina dira, Elkorreoren bi azalak gaurkoan Arabakoan titularrak dio justiziak baliogabetu egin duela uletako 284 txaletak urbanizatzeko
obrei ezarritako udalbetoa. Eta argazkian, nola ez, Arabako jain handia, San Prudentzioak. Eta Bizkaikoan argazkia da nagusi, Elkorriok irudi berria izango omen du aurrerantzean hala aurkeztu zuten atzoko ekitaldian. Eta medikuen grebari lotuketakoak ere ekarri ditu Bizkaiko aleak. Medikuen grebak 300.000 euskaldunei eragiten diela eta 8.000 kirurgia atzeratu dituzela 3 hilabetetan. Eta azkenek eta Bozento taldearekin amaituz, El Diario Baskon titularrak dio Gipuzkoako egoitzetako adinekoek 2.480 euroraino ordaintzen dutela hilean plaza bakoitzeko. Argazkian Maialen Beloki, zinemaldiko zuzendari berria. Goizeko 7 eta 36 minutu onaino gaurko azalen errepasoa. Kulturklik. Badugu musika, antzerkia, dantza. Kulturklik. Badugu zinema, magia, zirkoa. Kulturklik. Badugu literatura, artea, bertsolaritza. Kulturklik. Kultura agenda osoa atari bakar batean. Kulturklik.euskadi.eus. Badugu plana. Kulturklik. Eusko Jaurlaritza, Euskadi berria. Parte hartu naiz irratian. Bidali zure hautsmezuak 644-632-944 zenbakira. Piztu irratia. Naiz irratia. Informazioaren aria naiz irratian. Galdetzen zen idazeba leku hori ez dakite zeaten baina badakit nahikoa dut mai bat eta garagardo bi barne gutez osatutako drama gaizki antzesten duguna antzesten amaitzeko batua izan arren mantentzen gara hemen mantentzen gauez zer izan zen Minutu bat besterik ez goizeko 8:20 gutxiago izan daitezen, eta guere bagoaz aurrera gaur Lander Martinez, Iraia Kambra eta Iker Gurrutxaga daude Donostiako estudioetan. Zain, egunon hiruroi. Egunon. Egunon. Ni ez dago, ez? Edo banago. Bai, esan dut. Bai. Nola, baina kaskoetatik ez duzu entzuten? Zuek bai, baina ni nire burua hortxe justu entzuten dut. Kurioso da, aurrakon berdina gertatu ditzaidan, no? Bai, hor, nola da, kontaktua egiten duela, edo... Ez. Nire burua kanpotik gehiago entzuten dut barrotik baino. Igual batxu da egolako jarritan. Bai, belarriak zaindu egin behar dira. Bai, noski hori beti. Batzuk ohitura hori ez duten arren. Ez dakit bi hauek badiren, Ni bai. Ez. Batzutan da, estudiora sartzen zara, eta esate duzu, ostras, altagozak altu daudet, ez dira altagozak. Kaskoa. Bai, kaskoa dira. Hori ni naiz. Zuei... Hori, bordu belarrek ez dituzu zaintzen.
Urtero egiten dugun mediku azterketan, bueno, edo ez dakit denok egiten dugun, baina audiometria ondo ematen dizu? Ezkerreko belarria frekuentzia bat izorratuta dut, duela laneko bigarren urtetik uste dut. Bai, ez da nik ere nabaritzen dute. Zuek lan berretailean? ondo. Ni genekin ez da urtero egin behar zela ikuan gana jun, probaiteko, esan nahiago dezkun, dura denbora asko ez dela egiten, beraz ez dakit, nik uste gaizki egongo dela orduan. Ezkerrekoan galduta daukat. Egia da, horrela kasuekin, eta oso ohikoa da, irratian lan egiten dugunon kasuan izatea ikututa. Kaskoekin lan egiten dugu beti eta... Nik hori gehi kontzertuak. Claro, kontzertuak. Tapaiak erabate ditut beti. Eta azten ditudanean, drama. Ja, tapoiak hor orain irten dira, ez dakit marka zein den, eta ez dakit, markak ezan ditzakegun ere, horrela... Zuri Instagramen asko agertu zaizkizu eraztun formakoiak. Bai, bai. Horiek dira festivaletara joaten direnei engainatzeko tapoiak. Egiten du bere funtzioa, baina gero badaude hobeak direnak. Vale. Eta hobeak direnek filtratzen dituzte frekuentzia batzuk eta beste batzuk ez, eta bueno, badaude, danetari dago, baina bai, hobea da zerbait jartzea, zer ez jartzea baino. Bai, ez da? Bai. Hor, nire suertatu zait, inoiz turnoak eta egin ditudanean antipaniko hor ematen dituzte, eski hor belarriko minarekin amaitu dezakezu. Bai, lehendabiziko 15 lerrotan baldin bazaude edo 20 lerrotan kontzertu batean, ez baitu erabiltzen, gero seguru pitido izango duzula. Hori da, noiz zait gertatu zaizu agian parrandan egon edo kontzertu batean egon etxera heldu eta Bai, niri askotan. Problema da daukasunean konstantemente. Konstanteki baldin badaukazu. Eta nik badut. Ja, ni konturatzen ari naiz ez ditu dara belarriak bat ere zaintzen. Ze irratian kaskoarekin egiten dugu lan, gero nik musika kaskotatik entzuten dut, kontzertu askotara joaten naiz, eta gainera guk taldean ensaiatzen dugunean nik Inearrekin ensaiatzen dut. Orduan, dena gaizki. Bueno, ez, Inearrekin ensaiatzea ona da. Bai? Bale, bueno, bira gauzatzen da. Ze Inearrekin volumen basuagoan ensaiatzen da. Hori zuk. Inearrekin berez, esan nahi dut. Nik tope gartzen du dena. Bai, gauza zuk zure belarrian hola jartzen duzun. Bai. Jaitxe ezakezu, gauza da zuk aretoko volumena jaitxe egiten duzu. Kanpoko esaten duzu. Bai, kaskori gabe egingo baldin zenukete den altavozetatik, tendentzia izaten da dena gora egiteko, ze bateriak markatzen du normalean, bateria altu dago, hortaz Nik horregatik jartzen ditut Inearrak. Gitarrak igo egiten du bere amplifikagailua, ahotsa kanpotik igo egiten, guztia igo egiten da, hortaz. Kaskoek erabiltzea, begira, bale. Bai, entxeatzeko ona da. Bale. Adibidez. Eskerrik asko. Bai, ez ala da. Gero ia da orokorrean, volumena kontrolatu behar dela, gero tapoiak erabili. Asko erabiliko duzu bai, ze adinarekin, beti guztiek berdin esaten dizute, adinarekin ikasiko duzu, eta egiten duzu, ja, lehen da biziko akuifenoetatik ertu zauden orduan konturatzen zara. Ja, eta tapoiak erabiltzea ere gehiegi ez da komeni ezaten, ez? Ez, beha, kontzertuetan gabe egote baino beha da. Bai. Eta tapoiak zer egiten dute, kasu honetan? Timpanoa babestu, belarri barrua babestu. Eta hortaz, zure, eta muskuluak, belarriko muskuluak ere erlaxatu hau dituzu. Ez dira intentsioan, beste tentsio ez dute pairatzen. Bai, askotan hobea dela, eta hau egiten du bate, baina gehiago ez baduzu tapoirik, eta baldin baduzu mulkizapi bat, paperezko baldin badere, hartu pelota bat egin eta sartzea hobea da, libre ustea baino. Baina entzuten duzuna gero berdina da? Horretik dio tapoiak eta tapoia daude. Tapoi honak baldin badituzu, bai, ez da aldatzen. Claro. Ni bidez berdin izan ditutola ontxamarrak, eta bai, eta batzuk etezki gehi gustatzen, ze belarri oso barrura sartu behar dira. Eta ez gustatzen. Sare sozialetan agertu zaizkidan horiek, egia esan, erosteko tentatuta egon nintzen, bai, ze daude horrela mota desberdinak, da nik lo egiteko adibidez ez dut erabiltzen tapoirik, baina jende asko dagoen lekuetan agobiatu egiten naiz.
zaratarekin eta agertu zitzaizkidan, badaude antza denez mota batzuk egiten duena dela entzuten duzu argiago, entzuten duzu, imaginatu aurrez aurre bazauden norbaitekin hitz egiten, esaten duena argiago entzuten duzu, eta fondoko txori egiten du apurrak. Hori publizitateen gainagarri izaten da, Hori ere abisatzen dizut, badezpada. Ja, ez ditut erasia, abisatzen dizut, alegia ez espero batean, fokatzen duzula pertsona bat begirada, eta hori entzungo duzula garbi, ez. Zarata jaisten dut, akitxo. Zarata orokorra jaisten dut, orduaz gertu daukazun hori, beti ere, hobeto entzungo duzu. Claro, hori da. Baina, agian nire kasuan ez funtzio hori behintzate izatea, gero egiten naiz enaiz gai fokalizatzeko ez zertan, hainbeste estimulo ditute zarata aldetik egiten zait burua, Hori antipanikokoak ere emango dizuta. Antipanikoan emate dizkizuten obrako horiek ere balio dizuta. Horretarako. Gertu baldin badakazu pertsona, jarri eta lasai egon. Nire bikoteari lapurtuko dizkiot ordu. Klasikako akurrengo kontzertu batera noan. Eta hori da, Euskal Herrian ohitura gehiago ez dagoena. Gogoratzen dut, Errobiren kontzertuan Baionan laugan, baratu egiten zituzten. Nahi adina zeuden. Eta hori, eta iruditzean oso ideia ona. Eta Errobi etzegoela bereziki altu, baina zegoena bertan, bataz besteko adina kontutan hartu zuten uste dut. Eta ez, baina iruditzen zait, aretoetan eta atean jarriko balira, eskertuko liraketekela. Bai, eta jendeak hartuko lituzke. Agian kontzertu bat ikusten zoaz, eta hartuko ditut, igual ez zara konturatzen, baina bertan badaude. Bai, hori da kontua. Eta azten zaizkigunok eskertzen ditugu. Ene bat mazu berretan mar sentimo kobratuta ere, ez du askoz gehiago balio horrek. Iruditzen zait, kiston kuriosoa. Bai, behin probatzen duzula... Bai, joan izan garenean kronikak idaztera eta erabilituzu, baina... Bai, eta azte baldin bazait drama. Bai, baina ez Tokatu zen doizpaita aztea eta drama. Uste dut, batean ura bere bidean, balaztu zitezkidan, baina esare, ura bere bidean da ez da volumen altu egia. Batean eraman Bilbon batzen dituen. Bai, uste dut Donostia eraztu zitezkidan. Bai. Eta ez egon volumen altu egia, hortaz etzen dramarik egon. Bueno, hortxe atzo Iker, ibili ginen azala nola zaindu eta iraiak ekarri zizkigun horrelako tip batzuk, atzo ikasi genuen azala zaintzen, eta gaur belarriak zaintzen. Zer vitamina eba zegoen tartean? Ez, erabiltzen duzu guzkitako krema? Ba, egunero erabili behar da. Hori da atera genuen ondoria. Iraiak bakarrik erabiltzen. Hori da bat. Bai, baina... Skincare, bai. Hori da. Animo. Bueno, eta... egiten. Hori da. Eta gaur urte hurren bat dugu. Gogoratzen zarete joan den urtean egun unetan zer gertatu zen? Bai. Nola ez gogoratu? Claro. Itzalaldia. Etzen gogoratzen. Bai. Eta albiste hori nik emanuen. Bai, Bai, zuzenean ni negoen irratian. Eta esaru geren, apokalipsitako pelikula batean nagoela dirudi. Oraintxe balio du irratian mundu guztiaren zat. Eta ni naiz oraintxe esatezakena itzalaldi badago. Eta bai, zuzenean flipante izan zen hemen momentua. Mundu guztian niri keinuak egiten ari, ze kristo, ni hemen ondo ari naiz, utzi pakean, eta itzaldi egon zela. Agobiatu egin zineten? Zero. Ez? Ni ere ez, lasai. Ez gainera, landeretan ere kasuan klaseak kanzelatu zizkiguten, orduan arazorik ez. Egin beharreko lanak egin da zeuden, ja, bai? Aste santuan da aprobetxatua, nire zera bakarra zen, urrengo guna Madrilera joan behar nuela. Hori zen nire zera bakarra. Ze ordutan izan zen? Eguerdian, ez da. Amabiak aldera horretzen. Badutko goan, goizean normal egin nuela lan, eta etxeraldu nintzenean, Bilbon bizi nintzen orduan, nabaritu nuela argia etze bilela etxean, eta mobilak ez zuen kargatzen, eta esan nuen, eraikineko zerbait izango da, eta denborara konturatu nintzen, zerbait ari zela gertatzen. Amabiak eta 33 zehazki. Ba, begira. Bai. Bueno, atera dut gaia gaur Landerrek ekarri digulako hori aipatzeko, ez dakit honen inguruan zerbait berezirik duzun, Lander?
Ez, nik esan dago, hori. Aukera izan nuela berez agobioaren esaten dugu, bereiak esan du, rikastengo den oraindik eta justu Aste Santua izan genuen aurretik orduan, nik uste dut baten bat ituta ibiliko zela gero lana azken orduan bidaltzen, eta horrela gero Gmailak eta beste kontu guztiak interneta ere dena erori zen. Itxen berriro esan? Gmail. Gi esan duzu ez da. Ez da gitu esan horrela esan. Gustatzen zait, hau da, bakoitzak nola esaten duen gustatzen zait dalako. Ni gogoratzen dut informatika klaseetan hor txikitan momentu, baina esaten zutela ikusten genitula tutorial moduko batzuk, eta bakoitzak bere modura esaten zuela, orduan nik denak nahastu ditut. Gmail da nahasketa bat, karo, ingeles ez anglosaxoiek Gmail esaten dutelako, eta Gmail esaten dugu, hortaz Gmail nahasketa bat izango litzateke. Asko gotzen dugu gero, J-ara, J horretara, hori izango litzateke Spanglish pixka bat. Bueno, beste matu bat. Begira, honekin lotuta eta gaia aldatzera noa zeharo, Aste honen isa sare sozialean agertu zait, eta ez nuen ezagutzen, eta txundituta geratu naiz. Gibraltarren hitz egiten dutela ingles eta andaluzan arteko nire agertu zait. Boa, fantasia. Nik ez. Ez du zein ez ikusi bideorik esanez Gibraltargo batek, que yo soy inglés. Ez. Claro, zuk esan duzu, aizo, Gibraltar español. ¿Qué dices tú, que yo soy inglés? Bai. Claro, baina, ze espero zeruten ba. Inglesa. Baina gaztelera zela, baina inglesez. Claro, baina ze gaztelera dakitela uste duzu, esan edot. Ez gaztelera detik, baina nire dut, inglesa hitz egiten dutenean, ere, sumatzen zaie andaluzuri izan, inglesez esan beharrekoak gero baldute. Baina non daude? Claro, baina egiten dute guk Euskal Herrian euskainol egiten dugun bezala. Beraiek, meztaket, espanglish. Baina hori existitzen da. Bizkuntzan hasten diren mugetan hori existitzen da, ez da kasu aparteko bat. Claro, bai. Niri arraro egiten zaidana da, oraindik ere. Arabiera kutsurik ez izatea, inork horren guruan. Janito, izena du. Eta egongo ira hitzaketa, baina bai. Bai, hori, ez zait bat ere, bai, karo, zoi arraro egin zaizu, Hombre, nik ikusi nuenean bideo bat, emakume bat, inglesez hitz egiten, gero sartu bi hitz andaluzez berriz inglesera esanen, baina hau zer da? Eta egon nintzen, orduak ez, baina minutu luzez, horrelako bideoak ikusten. Baina, esan edot, San Diego edota Miamin edota El Pason gauza bera gertatuko da. Txikanoz hitz egiten duen jende hori badago. Bai, baina nire logikan Gibraltarren inglesa hitz egiten zen, ez dakit, inglesa britanikoa, ez dakit, nuen bialdiz pentsatu ingles andaluz bat izango zela. Hitz egingo dute... Baina izen bat zeukala, hizkuntzak berak, ez dakit. Bueno, hori da, hizkuntza, ez dakit bereziak. Gero, normal, hau da, hori egingo dute, baina ingelesez ondo egiten dute. Bai, baina da ingelesa azento espainolarekin. Orduan, graziosoa da. Hori da. Duendeu izango du, ez? Duende. Esaten den ardun, azento inglesarekin pixkat. Izan daiteke. Bai. Bueno, hau izan da KitKat bat edo, nola esaten da, parentesis. Bai, bueno. Ni, eski herrialdeak uztartzen diren tokietan, elkartzen diren tokietan lako gauza berezi asko gertatzen dira. Ahosta inguruan eta hor dago bere hizkuntza celebre ahosta dago. Italia eta Frantzia, Saboia da berez, pentsa. Eta hor inguruan, garai bat Saboia zen, claro, zen. Hemen historia kontuak beste batek gehiago kontrolatuko ditu. Baina hor zegoen, eta hor, frantsesa eta italiera nahazten dira, hortaz, ez dakizu noiz ari diren frantses, noiz italiera zen puntutan non, ze herri bakoitzaren arabera intentsitate aldatu egiten zaio. Ahostak bertako hizkuntza, horregatik propioa du, ez dakit ahostera den, baina berdina gertatzen da Tirolen, Alemaniera eta Italieretan da, ez dakizu zer non hasten den da non bukatzen den. Berdintxua horrako egoeretan. Egia da hizkuntzalaritza dela, bueno, gustatuko litzaidake elkarrizketatzea hizkuntzalari bat. Ekarriko dugu. Badira Euskal Herrian ez bat eta bi hortaz. Bai, pila bat. Bai, baina iruditzen zait mundu oso zabala eta oso kuriosoa ere. Bai, eta ulertzeko zaila. Bai, oso ulertzeko zaila. Zergatik gertatzen gau. Gero esplikatzen dizuten esan duzu, logiko osoa du.
Claro, baina agian... Esplikazio bilatzen nik Gibraltarreko ikusi nuenean esan nun, claro, bai, ulertzen Claro, dut. zentzua du. Baina ez zara jartzen pentsatzen ere ez dakit. Bai. Bueno, hori gertatzen da maiz, gertatzen da. Hori, Afrika iparraldeko herrialde desberdinetakoak elkartzen baldin badira, azten direla arabieraz hizketan, baina hitz batzuk ez berdina edo, bueno, Frantziaren kasua frantsesez esaten dituzte, eta Espainiaren kasua espainieraz esaten dituzte, besteak ulertu ditzan. Zea, kaso ez dute berdin esaten. Eta orduan, bapatea ikusten duzu, ari direla eta derrepente, hizkuntzaz aldatu dute, eta da, hitz solte batzuk, antzeko gertatuko da pentsatzen dut. Bai. Bai. Bueno, 5 minutu besterik ez, goizeko 8:00 Iker ze proposamen ekarri duzu. Ez. Hori da, biharko gordeko du. Biharrenago, baina aurrengo asterako. Oso ondo, gordetzeko moduko alde. Bai. Bale, begira, ari garela komunitate desberdinak eta aipatzen. Gaur, ez dakiz zergatik etorri zait Esne Beltzaren Sonidero kantua, Noa diskokoa, 2010ko kantua. Bueno, mundua dagoen bezala egonda, ez kantu honek ere zentzua hartzen duelako. Ez dakitena da, bi hauek baute dakiten, zuk egin duzu zaloa, beste bi hauek baute dakiten ze kantu zari nahi zen. Entzuten badut behar bada, horrela esan da ez. Ez batek eta ez beste. Nik ireak esate unare, agian entzunez gero, baina... Da, Esne Sopak diskokoa? Noa diskokoa. Noa da. Esne Sopak ez era zen, Trikiti diskoa. Ez Sonidero, badu Kubako doinu hori guztia. Hori xe da karri duan kantua. A ber, entzuten dugun pixkat. Y muy especialmente los trabajadores de toda la República deben estar atentos a Radio Rebelde y prepararse urgentemente en todos los centros de trabajo. Nadie se deje confundir ni engañar. Estar alerta es la palabra de orden. Cuba people sonidero, Sahara people sonidero, Palestina people sonidero, Euskal Herria people sonidero, Cataluña people sonidero, Galicia people sonidero, Irlanda people sonidero, Venezuela people sonidero, sonidero. Ez dakite zuei gertatzen zaitzuen, baina musikak, imaginatzen dut denoi pasatzen zaigula, transportatzen gaituela momentu konkretu batzuetara. Niri Esne Beltzak, Esne Beltzaren behintzat zati hau edo epoka hau, adoleszentziara eramaten hau zuzenean. Eta gainera egiten ditut, karo, niretzako 2010an 11 urte nituen. Hori, esatuen erabe deitzea zure buruari asko irutu zaidala. Bai. Begira pelik esaten du zer gara besteak, ez? Niko 24 nituen. Baina 24ekin ez zara nerabea, Ez, baina, bueno, a ver, 24ekin unibertsitate bukatu berri, ni kantu honek eramaten hau era bat, Bilbon Kaskagorrira 2010 izango zen, edo 11. Kaskagorren kontzertu bat eman zuten sorpresan, Esne Beltzakoek, eta bukatu behar izan zen kontzertua, ez zuten bukatu nahi. Su artifizialak azte zirelako bukatu zen. Esatzen, bueno, ja bukatu behar sekulako armatu zen, eta bi disko bakarri zituzten orduan, Patxuko, bueno, en fin. Bai, maravilla. Ez dakite zuei gertatzen zaitzuen, egiten ditu dela musika taldeen taldeak. Eta adibidez, nik Esne Beltza lotzen dut, Zesatek... Ez zindu lotu horiekin. Garaiagatik. Garaiagatik, klaro, nik irudikatzen dudalako nire burua Morotoko jaietan, eta adin horrekin apurra nagusitxoagoan nintzanean, eta Zesatek Itziarren semeak... Hemen dut, nire atzean dut, Itziarren semeakeko abeslaria. Begira, Ibon Altuna. Bai, eta garaigotan anai ere gertu egun zenuen, gitarrako jotzailea. Begira, ez nik, hori sailkatzen era bai akaso, baina justu Esne Beltza horiekin ez du sailkatu inoiz. Hau da, Itziarren semeak, Zesatek, nahi baldin baduzu sartu hor... Esian. Hoi denak, baina Esne Beltza aparte zegoen niretzako. Bai, Bai, beste gauza bat egiten zuen delako. Eta zen kumbiak eta beste mix bat, ez dakit. Bueno, hori ez da kontuak dira.
Ez da, bai, Ez bueno, du nik... eztabaidatuko horren. Ez daukagulako denporarik batez ere. Segundua besterik ez goizeko 8:00etarako, egun ona izan. Berdin, agur. El tirano ha huido. Pueblo de Cuba. Pueblo de Cuba. El tirano ha huido. Informazioaren aria, naiz irratian. Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Gorantz doa mundu mailako gastu militarra Europa buru 2025 urtean 2,46 bilioi euroko inbertsioa burutu zen mundu osoan. Saloa Badiola, egunon. Egunon, Pegi, eta egunon entzuleok, gastuaren 41% Ameriketako estatu batuak Txina eta Errusiari dagokio. Espainiar estatuan gastua barne produktu gordinaren 2% parekoa izan da. 1984 urtetik etzen datu hau gainditu. Ni arrainak azteko proiektua iragarri du Lakuako gobernuak Lemoizko zentral nuklearraren azpiegiturek hartzen duten espaziora berritzeko. Amaia Barredo, Lakuako arrantza sailburua. Proiektu honek etorkizunari begiratzen dio eta lan serio eta planifikatu baten emaitza da. Euskadiren garapenerako apustu argia da. Enpresaren iragarpena egin arren, Laukako gobernuak ez zu oraindik erantzun Mungialdea eta Uribe Kostako alkateek eskaturiko parte hartze prozesua. 2025 urtean burutu zuen lehen eskaria eta otsailean berretsi zuten Bilbon egin zuten prentsaurreko batean. Enpresarlotik ere esan beharra dugu, hartzeko dunen lehiak eta mehatxuaren ondorioz, Tuer Unidoseko akzioek 27,5% balioa galdu dute egun bakarrean. Azken urtean, beranzko joeran mantendu arren, astelenekoa jaitsirarik handiena izan da. Tubos Reunidoseko enpresa batzortea Carlos López de las Heras enpresako kontseilari delegatuarekin bildu da astelen honetan, eta sindikatuetako iturrien arabera enpresako ordezkariak jakinarazi dio oraindik ez dutela ezer erabaki ohartzeko dunen konkurtsoa aurkezteko aukerari buruz. Gorka Abascal entzungo dugu ESK sindikatuko kidea. Y ellos nos han dicho que no saben quién ha lanzado esa nota de prensa, que todavía no se ha decidido absolutamente nada, que el Consejo de Administración se tiene que reunir para decidir ese tipo de cosas, que tampoco saben nada de una reunión con Jainaga de nadie. Jose Miguel Etxeberria Naparrak terrorismoaren biktima izendapena jasotzea eskatuko du familiaren posizioa respetatu gabe desagerpena Gasteizko Centro Memorial de las Víctimas del Terrorismon sartu izan asalatu dute ere. Erakusketa horretan Etxeberriaren desagerpenaren eta eriotzaren egiletza etari egotzi dioten naiz eta baiketa Batallon Basko Espainolek 3 gainartu zuen. Eneko Etxeberria. Exigimos la retirada inmediata del nombre de José Miguel Etxeberria Álvarez de esa exposición. Una rectificación pública de la atribución falsa sobre la autoría, ya que estamos convencidos que si la responsable hubiese sido ETA, hace muchos años que se le hubiese reconocido la condición de víctima del terrorismo. Maialen Beloki izango da zinemaldiko zuzendari berria 2027tik aurrera. Donostiako zinema lehiaketa zuzentzen duen lehen emakumea izango da Euskal Herrian eta Espainiar estatuan egiten den A kategoriako bakarra. Ikusentzunezko komunikazioan lizentziatua da Nafarroako Unibertsitatean eta zinema teoria, analisi eta dokumentazioan doktorea Euskal Herriko Unibertsitatean. Bere izendapenak ikuspegi estrategikoa, sektorearen ezagutza eta kultura garatzeko konpromisoa uztartzen dituen profilaren aldeko apustua indartzen duela nabarmendu du zinemaldiak. Eta astearte honetan San Prudentzio egun handia dugu, Araban, zehazki txistulariek jo zuten bar gauean 8koa eta hala eta guztiz ere ohikoa den moduan eguneko ospakizun nagusia Karmentiako baselizaren zelaian izango ditugu. Goizan goizetik hasita trikitixak eta kalejira izango dira, blues eta nesken batzordeak antolatua eta baita 11etan prozesia basilikaraino. Eguerdiko aurreskuen ostean euskal dantzak, fanfarrea, aurrentzako animazio eta herri kirolak izango dira. Arratsaldean berriz Txapelabra talde bizkaitarraren kontzertua izango da, baina parranda ez da hor bukatuko, izan ere aurten berrikuntza gisa ere beste kontzertu bat antolatu dute iluntzeko 9etan hasita, kasunetan Aldaia Larrein gasteiztar rock talde gaztearen eskutik.
eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errebide dagokenez bada nabarmentzeko jazoerarik? Badaude zenbait kontu gaurkoan pegi istripua egonda G20 errepidean 9. kilometroan Donostian Arizetako norantzan errai bat itxita dago eta horren ondoriozko autopilaketak 4 kilometrotako autopilaketak ohiko autopilaketak ditugu ere Bilbo inguruan, Leioan, Barakaldon eta Galdakaon eta adibili bidelanak direla eta N121A errepidea itxita dagoelako norantza bietan 69 eta 73 kilometroen artean kontuan izan desbideratzea GI 3455 errepidetik dela. Adibili beraz auto hartu berri izan ez gero eguraldiari dagokenez eta zerura begira, giro kaskarra, zer esango dugu, xehetasun guztiak Iker Ribarluzeak. Astearte honetan ere ezegonkortasun puntu batekin jarraituko du eguraldiak. Goizpartean, Kantauriar isurialdean eta bereziki kostaldean hodei baxu batzuk agertuko dira eta ez da baztertzen gainera hodei hauek zaparrada pakanen bat edo beste ustea, hala ere oso gutxi izango da eta gehienean mitzate ateri utziko dio. Ego isurialdean aldiz, erdi eta goi mailako hodeiak ugariak izango dira, baina giroa argia eta lasaia izango da. Arratsaldean berriro ere barnealdean bero hodeiak garatuko dira eta Pirineo kontran ez da baztertzen ekaitzi isolaturen bat botatzea. Gauerditik gertu, ego mendebaldetik barrena ere, ekaitzetarako joera hartuko du. Goizpartean, haizea aldakor eta ahul ibiliko da iparpartean, egotik, baina nahiko ahul ego isurialdean, arratsaldean edo hobe esan da eguerditik aurrera, iparraldekoan nagusituko da, lurralde osora zabalduko da, eta bolada biziak utziko ditu lurraldearen hegoaldean, temperatura minimoek eta maksimoek aldiz antzeko baloretan jarraituko dute, minimoak 10 eta 14 gradu bitartean arrendituko dira, maksimoak 18 eta 22 gradu bitartean ipar isurian eta 21 eta 27 gradu bitartean ego isurian, temperatura maksimoetan freskoenak, kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz Erriberan. Edeltaietxea teknikan apirilak 28 da, San Prudentzio eguna. Informazioaren aria. Miarrainak hazteko proiektu bat iragarri du Lakuako gobernuak Lemoizko zentral nuklearraren azpiegiturek hartzen duten espazioera berritzeko. Ondorengo 10 urtetarako 170 milioi euroko inbertsio publiko pribatu iragarri dute. Seideit enpresak bultzatuta 170 milioi euroko inbertsio publiko pribatua iragarri dute datozen 10 urteetan akuakria basortaz proiektua martxan jartzeko. Horren bidez 200 lanpostu zuzen sortu nahi dira eta urtean 3.000 tona arrain ekoitzi. Amaia Barredo, Lakuako arrantza sailburua. Proiektu honek enplegua, jarduera ekonomikoa eta berrikuntza sortzen du eta beste sektore askotan eragina du. Lakuako exekutiboaren lehentasuna da azpiegitura hau kultura polo berritzaile eta jasangarria izatea eskualdean enplegu egonkorra sortzeko benetako gaitasunarekin. Aurreikuspenen arabera, Akikria Basordas enpresaren instalazioak eraikitzeko obrak 2027an hasiko dira eta 3 urtez garatuko dira. 2029an lehen miarrainak hazten hasteko helburuz, bertan hatzitako lehen miarrainak 2031 inguruan merkaturatzea espero dute. Proiektu honek ekoizpen zikloaren fase guztiak integratuko ditu larbak ernaldu hazi eta gizendu eta merkaturatu aurretik. Lakuak proiektu honi ematen dion garrantziaren seinale, bertan egonda enpresako ordezkariekin batera Imanol Pradales lehendakaria ere, Lemoizko udala ordea ekitalditik kanpo utzi dute. Hain zuzen esango dugu, Lakuako gobernuak ez duela oraindik erantzun Mungialdea eta Uribe kostako alkateek eskaturiko parte hartze prozesua. 2025 urtean burutu zuten lehen eskaera eta otsailean ere, hau bera berretsi zuten Bilbon egindako prentsaurreko batean. Uribe kostako partzuergoen zerbitzuak proiektu parte hartzailea eta entzute prozesu eskatu zieten Lakuari zein Aldundiari, eskaera Bakio, Fruiz, Gatika, Meñaka, Gorriz, Lemoiz, Plentzia eta Urdulizeko udalek berretsi dute eta 9 udalen Basordako kala aukera gakoa da, iraunkortasun, lurralde plangintza eta kohesio soziala sustatzeko. Eremuaren etorkizuna, irizpide publikoak aplikatuz erabaki behar dela aldarrikatu dute. Baina ez hausinon, arraroa da. Eta munduko gastu militarra 2,89 bilioi dolar inguruko izan zen 2025 urtean, 11. urtez jarraian Europan eta Asian ala Ozeanian izandako igoerek ekarri dute gorakada hau. Itxaso Leon.
Bestalde guztizkoaren erdia baino gehiago Ameriketako estatu batuei, Txinari eta Errusiari dagokie Estokolmeko bakerako ikasketen nazioarteko institutuak astelen honetan adierazi duenez. Hala ziurtatu du erakunde horren azken txostenak, izan ere 2025ko hazkundea 2,9%koa izan da, hau da 2024an erregistratutakoa 9,9,7 baino nabarmen txikiagoa. Halere, dezelerazio horren arrazoia neurri handi batean Ameriketako estatu batuetako gastu militarraren beherakada da komunikatuaren arabera, eta zehaztu du hortik kanpo gastu osoa 9,9,2 azizela 2025an. Beraz, gastu militar globalak gora egin zuen berriro 2025an estatuek gerren, ziurgabetasunaren eta saldura geopolitikoaren beste urte bati armamentu kanpaina handiekin erantzun zioten heinean. Eta joera hori espero da 2026 honetatik harago ere. Bestalde, gastu militarrak nabarmen egin zuen gora Europan zergadun nagusia delarik urteko hazkunde globalari dagokionez, 864 milioi dolarrekin, hau da 2024an baino 114 gehiago. Eta testuinguru honetan, esango dugu hain zuzen Iranek Errusiarekin duen gertutasuna erakutsi duela negoziazioetan indarra hartu ahal izateko. Vladimir Putinekin izan da Abbas Araki Irango atzerri ministroa. Washingtonek ez zuela helburu bakarra ere bete aldarrikatu du Arakik. Horren adibidetzat jarri du Trump negoziaketak eskatu zabilela eta beraiek hauen inguruan hausnartzen. و ملاحظه کردن و روشن شد که جمهوری اسلامی ایران یک نظام با ثبات مستحکم و با قدرت زیاد با اتکای به مردم خودش. Harrera egin dion Putinek esan du albezain beste egingo dutela Errusia eta Iranen arteko harremanak maila goreneko elkartze estrategikoa izan dadin. Negoziaketei dagokionez, almaila den telebista kateak iragarri du Iranek 3 fase proposatu dituela. Gerraren amaiera, Hormuzen irekiera eta negoziazio nuklearrak helburu izan dituztenak. Donald Trumpek dagoeneko iragarri du, onartuko dutela edo behintzat hausnartuko dutela 3 oinarri dauzkan proposamen hau, baina bitartean ere esan beharra dugu Hizbullah milizia xiitak bere horretan mantenduko duela Israelen erasoarekiko erresistentzia. Miliziaren idazkari nagusiak esan du Israel eta Ameriketako estatu batuek nahi dutena ez dagoela Libanoko agintarien eskuetan. Halaber, Beiruteko gobernuari eskatzen dizkioten kontzesioak umiliagarriak eta beharrik gabekoak direla kritikatu du, baldintza horien parte da Hizbullaren armagabetzea. Bitartean, Israelek bere horretan jarraitzen du, sueten indarrean egon arren, beste pertsona bat hil dute eta hainbat eraso gauzatu dituzte herrialdeko hegoaldean. Informazioaren aria. Goizako 8:12 Euskal Herriko kontuei dagokienez esango dugu Bilduk euskara indar berritze aro berri bat irekitzeko hizkuntza politika berria izena duen agiri aurkeztu duela, euskararen erabilera sustatzeko eta aldarraldi judizialari aurre egiteko proposaturiko estrategia da, euskaratik eta euskara zardazuko den Euskal Herri eleaniztuna lortzeko. Agerraldi batean Nerea Kortajarena, Bilduko programa idazkariak eta Josu Aztiria euskara normalizaziorako idazkariak azaldu dituzte subiranistak egindako analisia eta proposatutako hizkuntza politika berrian marko estrategikoa. Berdintasunezko estatus batera iristeko, beste hizkuntza ofizialek dituzten aukerak izateko eremu juridikoan, eta behar dugulako arkitektura juridiko bat euskerak 21. mendean behar dituen politika publikoak segurtasun osoz aurrera eramateko. Analisiari dagokionez, 60ko hamarkadan hasi eta ia 50 urtez luzatu den bulkada politiko sozialak gortze zantzu garbiak dituela nabarmendu dute. Euskararen normalizazioak edo biziberritze prozesua geldiune momentu batean sartua dagoela, eta horren inguruan konsensu zabala dagoela, baina haratago esaten da baita ere, geldiune hori atzeraldi bilakatu daitekenaren zantzua gero eta agerikoagoak direla. Hizkuntza politika lehen mailako afera politikoa dela ere nabarmentzen da testuan, eta aurrera egiteko herri akordioa inoiz baino beharrezkoagoa dela ohartarazi du Euskal Herria Bildu. Korretarako esan dute euskarak berdintasunean bizi behar duela eskubide osoz eta plaza guztietan ekitatea bermatuz eta hizkuntza eskubideak aitortuz. Ekitatea, hau da berdintasunak ez du esan nahi hizkuntza guztiak, persona guztiak, kolektibo guztiak berdin tratatu behar direnik, baizik eta desberdintasun egoeran dagoen horri
dena behar duen guztia eman behar zaiola berdintasunera iristeko, desberdin egoera. Zentzu honetan euskara ikastea eskubide subjektibo gisa aitortzeko ekimen legegileak abian jarriko dituela iragarri du Euskal Herria Bilduk eta murgiltza ereduaren aldeko apustua berretsi du. Gainera, euskara hizkuntza nagusia izango den eremu soziofuntzionalak, komunitarioak eta lurguneak sortu, edatu, indartu eta elkarlotu behar direla azaldu du euskaldun orekatu eta osoen kopuruan nabarmana areagotuz. Halaber, administrazioan euskara ohiko lan eta zerbitzu hizkuntza izan eta arnasgune soziofuntzional bihurtzeko apustu estrategikoa proposatu du alderdiak. Eta Euskal Arloan ere ekainaren 13an Iruñan deituriko Euskaltzaleon martxan, Euskalgintzaren Kontseiluak euskaraz bizitzeko behar den guztia aldarrikatuko du. Kontseiluak azpimarratu du euskararen normalizazioa eta bizi berritzea prozesu sozial bat dela eta horregaitik aurrera pausoak ez direla bakarrik erakundeetan emango, indar sozial antolatua eta herritarren inplikazioa ezinbestekoak direla. Ekainaren 13ko mobilizazioarekin larrialdi linguistikotik indarraldira igarotzeko premia gizarteratu nahi dute pizkunde berri baten bidean. Arratsaldeko 5etan herritarrak Iruñeko 3 tokitan bildu eta bakoitzetik zutabe bat abiatuko da. Zutabe bakoitzak euskarak behar duen pizkunderako funtseskoak diren 3 oinarrietako bat ordezkatuko du ofizialtasun osoa, jauzia hizkuntza politiketan eta euskaltzaletasuna. 2 bazkide berri batu zaizkio gainera kontseiluari, 11 telebista eta Garabide elkartea. Jose Miguel Etxeberria, Naparrak terrorismoaren biktima izandapena jasotzea eskatuko du familiak, izan ere familiaren posizioa errespetatu gabe desagerpena Gasteizko Zentro Memorial de las Víctimas del Terrorismo delakoan sartu izana salatu dute. Familiak giza eskubideen behatokiak eta Agieri Zor Fundazioak iragarri dute biktima izendapen espedientea berriro zabalduko dutela, halaber Nazio Batuen bortxazko desagertuen lantaldeari ere biktima izendapena eskatuko diote. Eskarau, Naparraren kasua familiaren posizioa errespetatu gabe Gasteizko terrorismoaren biktimen oroimenezko zentroen sartu ostean etorri da, bertan ikus daitekeen ausencias presentes desaparecidos por terrorismo en España izeneko erakusketan hain zuzen. Bertan, Etxeberriaren desagerpenaren eta heriotzaren egiletza etari egotzi dioten, naiz eta baiketa batallon basko espainolek 3 gain hartu zuen. Eneko Etxeberria. Lo exigimos la retirada inmediata del nombre de José Miguel Etxeberria Álvarez de esa exposición. Una rectificación pública de la atribución falsa sobre la autoría, ya que estamos convencidos que si la responsable hubiese sido ETA, hace muchos años que se le hubiese reconocido la condición de víctima del terrorismo. Naparraren anaiak adierazi du denak ez duela balio terrorismoaren biktimen oroimenezko zentroak kontakizun bakarra ezartzeko egiten duen borrokaren izenean. Que un centro memorial que debería custodiar y garantizar la verdad, la tergiverse de esta manera es, para la familia, el colmo del cinismo institucional. Informazioaren aria. Goizeko 8:17, estatuko aldizkari ofiziala Kastelen honetan emandu jakitera Arrasate, Pasaia eta Zestoa bizitegi merkatu tentsionaturiko gune izendatu dituela. Gaur egun dagoeneko Bergara, Deba, Oiartzun, Oñati ala Orioko espedienteak ere ikertzen ari dira Gipuzkoan. Egoi Belategi. Izendapen honi esker, alokairuaren prezioi eusteko, etxebizitza eskuragarrien eskaintza handitzeko eta etxebizitza eskuratzeko zailtasunen aurrean herritarren babes indartzeko neurri ugari aktibatu halko dira. Ikusi duzuenez oso herri diferenteak dira, baino badaukate gauza bat amankomunean, eta da etxebizitzaren arazoa aitortzen dutela eta konponbideak bilatu nahi dituztela, ez? Eta gainera etxebizitzaren arazori arrazoi desberdinengatik iritsi da. Denis Itxaso Lakuako etxebizitza sailburuak agerraldia egin du astelehen honetan Donostian Maider Morras, Teo Alberro eta Mikel Arregi Arrasate, Pasaia eta Zestoako alkateekin batera. Bertan nabarmendu dutenez, 3 herriok datozen urteetan 1500 etxebizitza berri inguru sustatzea aurreikusten dute eta kopuru hori ia 1800era igo daiteke bakoitzaren plangintzan aurreikusitako hirigintza ahalmen guztia garatzen baldin bada. Ez daukagu nahiko parke, hori ez da Zestoko arazo bakarrik, hori, orduan horrekin izan nahi dut, batetik gu plan generala edo hiri antolaketako plan orokorra revision daukagu, idazten ari gara, oraindik beste urte terdi bat edo emango digu, behin betiko onespena emateako, baina hor, azkenean garapen mailan 502 etxebizitza berri aurreikusiak dauzkagu. Pasaian argi daukagu, etxebizitza eskuratzea da gaur egun
dugun desberdintasun faktoren nagusitako bat, eta erakundeok, egia esan, erabakitasunez, determinazioz jokatzeko erantzunkizuna dugu. Azkenean arrasateko egoera ez da, aspalditik da gabiz itxaroten ari ginen egun hau. Egia esan da, orduen oso egun posgarria da, izan ere 2 urteetako lanak eman dituelako bere fruitua. Sarrera berri hauekin beraz, Gipuzkoako biztanleriaren 57,5 tentsionatutzat jotako herrietan bizi da. Gaur egun izapidetzen ari diren espedienteak gehituz gero estaldura 74,2 helduko litzateke. Itsasok adierazi du Euskal Autonomia Erkidego osoan izendapen hori biztanleriaren 54 heltzen dela gaur egun. Sailburuak gaineratu duenez, tentsionatutako eremuen sistema erabat martxan dago Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan joan den asteartean lehenengo 2 herrialde horietan erreferentzia prezioen indizeak sartu ondoren eta horrek bermatzen du alokairuaren merkatu osoak babes mekanismo eraginkorrak dituela, bai maizterrentzat, baita etxejabentzat ere. Nafarroan berriz biogas makroplantak ezartzearen aurka dauden plataformek 2025ko urrian onarturiko moratoria luzatzeko eskatu diote parlamentuari, uste bai dute ez dela nahiko izango azpiegitu horiek behar bezala aztertzeko behar diren azterlanak eginez. Mikel Saralegi Sustrai erakundeko ordezkariak azpiegitura hauek suposatzen duten mehatxuaren aurrean mobilizatzera deitu du, 11 telebistan aurreratuz Sustrai prest daudela aholkularitza tekniko eta juridikoa emateko. Nolabait baldintza bat, ez da pixkot gatazka batean jendea antolatuta egon behar dugula, eta fundazio ikusten dugu hori bat pixkot plataforma horientzat tresna gisa. Ez da, zenean hori lehentasuna hemen dauka hori jendea biltzea, antolatzea eta mobilizatzea, eta nolabait pixkot hori prozesu horretan laguntzeko orduan, behar den hori pixko leheno aipatu dean bezalaxe, ez da elemento teknikoak eta elemento juridikoa, administratiboa, nola mugitu, ez da pixkot horretan gure lana eskaintzea. Eta 8 enpresa aurkeztu dira berriz Osakidetzaren Tolosako ospitale publiko berriaren proiektua idazteko lizitaziora. Aurreikuspenen arabera kontratu ekaina formalizatuko da eta une horretatik aurrera hasiko dira eraikuntza proiektua zehazten Lakuako Osasun Sailak jakinarazi duenez. Osasun Sailak eta Osakidetzak 107,6 milioi euro inbertituko dituzte azpiegitura horretan eta aurreikuspenen arabera eraikuntza lanak 2028 urtearen erdialdean hasi eta 2030an amaituko dira. Ospitale berrian 8.455 metro kuadroko lursail batean kokatuko da Iurramendi muinoaren hego-ekialdean. Tolosako ospitale publiko berriak 50 kanpo kontsulta, kirurgia txikiko prozeduretarako 3 gela eta hainbat espezialitate mediko izango ditu, ala nola kardiologia, neurologia, ginekologia, traumatologia edo barne medikuntza besteak beste. Hospitalizazio dagokionez, erietxeak 90 izango ditu eta zentroaren funtzionamendurako osasun arloko 300 langile profesional beharko dira. Informazioaren aria. Zortziak eta 22 lankontuak aipagai goiz honetan ere izan ere hartzeko dunen lehiak eta mehatxuaren ondorioz Tuos Reunidoseko akzioek 37,5ko balio galdu dute egun bakarrean. Azken urtean beranzko joeran mantendu diren arren akzioak astelenekoa jaitsierarik handiena izan da. Tubos Reunidoseko enpresa batzordeak Carlos López de las Heras enpresako kontseilari delegatuarekin bildu da astelen honetan eta sindikatuetako iturrian arabera enpresako ordezkariak jakinarazi die oraindik ez dutela ezer erabaki hartzeko dunen konkurtsoa aurkezteko aukerari buruz ESK sindikatutik Gorka Abascal. Y ellos nos han dicho que no saben quién ha lanzado esa nota de prensa, que todavía no se ha decidido absolutamente nada, que el Consejo de Administración se tiene que reunir para decidir ese tipo de cosas, que tampoco saben nada de una reunión con Jainaga de nadie. ESK-ko ordezkariaren arabera, zuzendaritzatik ez diete inolako berririk eman hartzeko duen konkurtsoaren aukerari buruz, El Confidencial bezalako edabideek horren berri eman duten arren. Si hay algo de verdad en todo esto, la presentación de un concurso de acreedores lo que en estos momentos lo que va a decir o lo que va a dejar claro es que teníamos razón la parte social en que los despidos, el ERE, el cierre de acería y la externalización de la logística no solucionaban la situación de Tubos Reunidos
sino que la agravan, porque si en un concurso de acreedores estamos presentando un ERE encima para mermar la empresa, desde luego el concurso de acreedores no ha sido consecuencia de tener la acería abierta o de que hay una huelga indefinida en Amurrio. Hartzekodunen konkurtsoaren mehatxua egikarituko balitz, orain arte zuzendaritzak ustez konpainiaren norabide aldatzeko hartutako erabakiak eta murrizketak eraginik gabekoak liratekela kritikatu du Abaskalek. Enpresaren galerak 118 milioikoak izan ziren iaz, 263 milioiko zorrarekin, eta guztien artean hartzekodun nagusia 150 milioirekin estatuko industria partaidetzarako sozietatea da. Orain arte zor hori berreskuratzeko seperekin abiatutako negoziazioek baina ez dute emaitzarik eman. Egoera honi ustez irtenbidea emateko Tubos Reunidosek 301 pertsonarentzako enplegu erregulazioko espedientea aurkeztu zuen Amurrioko eta Trapagarango lantekietan eta kontsultaldiko epea amaituta 252 kaleratze izan dira azkenean baieztatutakoak. Greba orokorrera jo zuten egoera honen aurrean Amurrioko lantegiko beharginek. Euskal Autonomia Erkidegoko mediku eta fakultatiboek berriz adierazi dute Osasun Ministerioaren jarrera ardurak saiestu eta bere geldialdiaren errua bestei botatzekoa dela. Haien esanetan zorroztasun faltak nabarmen zailtzen du gatazkari irtenbidea ematea eta horregatik estatu mailako benetako negoziazioa eskatuko dute euren aldarrikapen bidezkoi erantzuna emateko. Euskal Herriko medikuen sindikatuak eta medikuen eskubideen aldeko elkarteak deituta medikuak Donostiako Ospitale Unibertsitarian eta Gurutzetako Ospitalean bildu dira. Akordio horrek besteak beste honako gai hauek jaso behar ditu. Negoziazio eremu propioa, ordezkaritza eta negoziazio sistema espezifiko batekin. Sindikatuak salatu denez Osasun Ministerioarekin egindako bileretan ez da aurrera pausorik izan eta Monika Garziak zuzentzen duen ministerioak ardurak saiesteko joera duela kritikatu dute. Medikuen ustetan egoera gehiegi luzatu den gatazka erakusten du eta horrek egiturazko erantzunak behar dituela, ez egungo lege esparruan bideraezinak diren proposamenak. Horiek ala, ezinbestekotzat jo dute estatu mailako negoziazio erreal bat abiatzea Pedro Sánchez buru izango dena. Puntu horiek jasotzen dituen akordio batek onura bikoitza ekarriko luke. Alde batetik, asistentziaren kalitatea nabarmen hobetzea lortuko litzateke. Bestalde, talento medikuaren eta fakultatiboaren fidelizazioa lortuko litzateke zalantzarik gabe. Igone Bastarrika Saleg izango da Emun Kooperatibaren koordinatzaile orokor berria. Lan mundua euskalduntzen eta berrikuntza sozialean aritzen den enpresak koordinazio talde berria izango du beraz, aurrerantzean 4 emakume arduratuko dira, Emunen aholkularitza eta lankidetza kudeatzeaz bezeroi aliketa erantzun eta irtenbideak eskaintzeko. Bastarrikak Amaia Balda etxarteri hartuko dio lekukoa eta Nerea Arrese Elortza Onintza Irigoien Azpitarte eta Oiana Jausoro Agirrek osatutako koordinazio talde berriaren burua izango da. Oharrean azaldu dutenez, 4 emakumeak urtetako ezagutza eta esperientziak baliatuta etorkizuneko erronka berriei ausardiaz eta sendotasunez aurre egiteko gai izango dira gizartean inpaktu positiboa eragitearren. Horretarako Amaia Balda etxartek hasi zuen ibilbidea jarraituko dutela ziurtatu dute. Informazioaren aria. Korrespontxalen galan izandako tiroketak segurtasuna eta indarkeria politikoak kokatu ditu Ameriketako Estatu Batuetako eztabaidaren erdigunean. Trumpek hauteskundetan presio egiteko erabiltzen den bitartean datuek diote. Eskuin muturra dela, barne mehatxurik iraunkorrena. Lander Martínez, egunon? Egunon, Pelli eta egunon. Entzuleok, Ameriketako Estatu Batuetan indarkeria politikoak gora egiten duen bitartean segurtasunari buruzko galderak eta kezkak areagotzen ari dira. Donald Trump hiltzeko 3. saiakera da Abraham Lincolnen garaitik edozein presidentaren aurka baino gehiago. Marylandeko unibertsitatearen datuen arabera motivazio politikoko erasoak ia bikoiztu egin dira azken urtean. Sortutako lehen zalantza honakoa da ustezko egileak Cole Thomas Allenek nola lortu zuen arma bat sartzea presidenteak hitz egin behar zuen Washington Hilton hotelean. Washington Posten gertakarien berreraikuntzaren arabera Allenek Hilton barruko eskailerak erabili zituen eremu komunak saiesteko eta arma bere logelan muntatu zuen. Ekitaldiaren segurtasun falta nabaria izan zen Allenek berak erasoa
baino 10 minutu lehenago bere familiari bidali zion manifestuan hori jasotzen zuen, harrigarria zela segurtasun falta. Trumpek Hilton hotela erekin bereziki segurua ez dela azpimarratu zuen erasoaren ostean, aldi berean legegintzaldi erdiko hauteskundeen atarian eta Irango gerrak babesak galtzea eragin dion bitartean, Trumpek kanpaina egiteko erabili du jazotakoa eta demokratengan jarri du ardura, gorroto diskurtsoak min handia egin dezaketela esanez. Testu inguru honetan aipatu beharrekoa da Ameriketako Estatu Batuetako indarkeria politikoak urteak daramatzala gora egiten eta orain arteko gertaeren zerrenda luzea dela. Asteburuko afariko erasoa handikiaren aurkako 3. daia da. Pew Researchen inkesta baten arabera, Estatu Batuaren 95%ak indarkeria politikoa areagotzen ari dela aitortu du eta 90%ak uste du beharrezkoa dela horretara jotzea herrialdea bideratzeko. 18 hilabete lehenago berdina pentsatzen zuten 19%aren aurrean. Mehatxu larrien datuen arabera, eskuin muturrari lotutako indarkeria da. 2016 urteaz geroztik, eskuin muturreko erakundeetako zenbait kidek 152 eraso egin dituzte, ezkerreko pertsona edo taldeek burututako 51 erasoren aurrean. Maliko iparraldean talde armatuek aldi berean abiaturiko erasoek aliantza taktikoen eta gatazka gurutzatuen testuinguru berria zabaldu dute. 2020an armek ezarritako botere militarra ahultzen den bitartean, Asimi Goitaren gobernu militarraren hauskortasuna agerian gelditu da. 2020an eskuratu zuen boterea Goitak estatu kolpe baten bitartez, helburua kolonizatzaileak kanporatzea eta terrorismoari aurre egitea zen. Al-Qaedak herrialdeko hainbat lurraldetan erasoak egin zituen bitartean eta estatu frantsesa ez baitzen gai talde terrorista geldiarazteko. Boterea lortu eta ia 6 urtera gutxi aldatu dira gauzak eta Al-Qaeda da, beste behin herrialdea itotzen duen eragilea. Asteburu honetako erasoek agerian utzi dute Malin biziden ezegonkortasuna, Azaua daskatzeko frenteak, independistatuaregak eta Al-Qaedaren filial desberdinek hainbat eraso egin zituzten herrialdearen iparraldean. Besteak beste, Kidal hiri estrategikoa erori da, Goitarentzako kolpe gogorra, baita Wagner talde errusiarrarentzat, gobernu militarrak mertzenario hauengana jo baitzuen Malin eta Sahelen bere indarra proiektatzeko asmoz. Wagner taldearen presentzia eta Maliren iragan kolonialak susmoak eragin dituzte Kiev edo Parisen laguntzari buruz azken erasoetan. Bestalde, aipatu beharra dago, Goitaren gobernuak hainbat fronte ireki dituela eta ez dela lehen aldia independistatu eregek eta jihadistek elkarrekin eraso egiten dutela gobernua desegiteko helburuarekin. 2012an eta 2024an estrategia hori ikusi zen, bitaldek jomuga desberdinekin etxai bera baitute Maliko gobernua. Eta Jordi Pujol erantzukizun penaletik salbuestea erabaki du Audientzia Nazionalak legez kanpo aberastegatik inputatua zegoen kasuan. Auzitegiko mediku batek berriro aztertu ostean, epaimahaiak bere abokatuen aurrean galdera labur batzuk egin dizkio, narriadura kognitiboak bere burua defendatzea eragozten diola egiaztatzeko. Ondorioz, Jordi Pujol prozeduratik kanpo uztea agindu du Jose Ricardo de Prada epaimahai buruak gerora sortutako dementziagatik. La conclusión que saca o ha tenido el tribunal es la imposibilidad del señor Jordi Pujol Soley de permanecer con plenitud de conocimiento, capacidades. Ustelkeriaren aurkako fiskaltzak 9 urteko kartzela zigorra eta 204.000 euroko isuna zuen eskatua presidentearentzat legez kanpoko elkarte bateko kide izatea eta dirua zuritzea egotzita. Eskerrik asko, Lander. Gero arte. Informazioaren aria. Kirol aria, naiz irratian. Mikel Landari froga berriak egin dizkiote itzulian izan zuen erorketaren ostean eta pelbisean haustura txiki bat atzeman diote. Honen bestez, Italiako Giroan parte hartzea ezinezkoa izango da Arabako txirrindulariarentzat. Iraia Kamra, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleak. Medikuen aholkuei jarraituz Mikel Landak atsedenaldi bat egingo du eta ez du aurtengo Korsarrosan parte hartuko. Hala jakinarazi du txirrindulariaren Saudalkuik estep taldeak astelen honetan. Landak itzulia bigarren etapan utzi behar izan zuen eroriko baten ondoren automedikoak jo zuenean. Arabarrak azterketa gehiago egin ditu eta horrek pelbiseko haustura txiki bat erakutsi du Italiako errepidetan egoera honean egote eragotziko diona. Txirrindulariak aitortu du pena dela Italiako itzulia galtzea. Bi aldiz igo
bi aldiz igo da Giroko podiumeko 3. postura eta 3 etapa eta mendiko maillota irabazi ditu ere. Eta bestalde, maiatzaren 15etik 17 bitartean 5. itzulia women lasterketa World Tour kategoriako 13 taldeek eta Pro Team kategoriako 6 hartuko dute parte, horien artean Laboral Kutxak. Parte hartzaile gehienak emakumezkoen nazioarteko txirrindularitzako gorengo kategoriakoak dira, batzuk tropeleko egitura sendoak dira eta beste batzuk hazten ari diren proiektuak. Zerrenda luze horrekin lasterketak nazioarteko egutegian duen kokapena indartzen du. Eskerrik asko Iraia. Gero arte. Informazioaren aria. Eta badauzkau ere, kulturatik zer esanak gaurkoan, Maialen Beloki izango da zinemaldiko zuzendari berria 2027tik aurrera, erakundaren administrazio kontseiluak hala, erabakita emango dio erreleboa Jose Luis Rebordinosi. Beloki zinemaldiko zuzendari ordeetako bat da 2016 azkeroztik eta funtsezko eginkizuna izan du jaialdiaren azken urteotako bilakaeran, bai nazioarteko posizionamenduan, bai urte osoko jardueraren garapenean ere. Astelehen arratsaldean Donostien egindako ezoiko bilera batean kontseiluak aho batez erabaki du Maialen Belokiren izendapena eta horixe izango da horretarako deitutako lehiaketa publikoaren emaitza. Horrela, Donostiako zinema lehiaketa zuzentzen duen lehen emakumea izango da Euskal Herrian eta Espainiako estatuan egiten den A kategoriako bakarra izanik. Ikus-entzunezko komunikazioan lizentziatua da Nafarroko Unibertsitatean eta zinema teoria, analisi eta dokumentazioan doktorea Euskal Herriko Unibertsitatean. Bere izendapenak ikuspegi estrategikoa, sektorearen ezagutza eta kultura garatzeko konpromisoa uztartzen dituen profilaren aldeko abustua indartzen duela nabarmendu du zinemaldiak. Eta esango dugu baita ere, aurten Nafarroaren egunean hainbat eraso izan direla salatu du Basaiz elkarteak. Bilan gazigozoa egin du Nafarroaren egunaren antolatzaileak, eraso fisiko bat, eraso arrazista bat eta ahozko beste eraso bat gertatu zirela zehaztu du Basaizeak. Elkarteak eraso guzti horiek gaitzesten dituela adierazi du bere sare sozialen bidez zabaldutako oharrean eta era berean erasoen aurreko protokoloa martxan jarri zuela azaldu du Basaizeak eta ohartarazi ez duela onartuko ez eraso sexistarik, ez da jokabide arrazista edo portaera homofoborik ere. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Goizeko 9:25 gutxi, errepide dagokienez, lehen zaloa aipatu dugu, Gio gehi errepidean bazela istripu bat, eta horren ondorioz autopilaketak zeudela, nolako berritasunak dakarzkigu istripunek? Bai, hala da, pegi istripua bere horretan mantantzen da, errei bat itxita dago, eta 4 kilometrako autopilaketak ere bere horretan bestalde gogoratzea, bidelanak direla eta N1-2-A errepidean, itxita dagoela norantzabietan, 69 eta 73 kilometro artean, Irunen, desbideratzea, GI 345 errepidetik eta goizero izaten ditugun bezala, autopilaketak Bilbo inguruan, Leioan, Barakaldon eta Galdakaon. Seguraldiari dagokienez esango dugu, zeru aski lainotxoa daukagula goiz honetan Euskal Herrian, 12 gradu Gasteizen, 14 Iruñan, 15 gradu Maulen, 16 gradu Donibane Garazi Baiona ala Donostian eta Bilbon berriz 17 gradu, xetasun guztiak Ikerri Barduzeak. Astearte honetan ere ezegonkortasun puntu batekin jarraituko du eguraldiak. Goizpartean, Kantauriar isurialdean eta bereziki kostaldean hodei baxu batzuk agertuko dira eta ez da baztertzen gainera hodei hauek zaparrada bakanen bat edo beste uztean, hala ere oso gutxi izango da eta gehienean mintzate ateri eutxiko dio. Ego isurialdean aldiz, erdi eta goi mailako hodeiak ugariak izango dira, baina giroa argia eta lasaia izango da. Arratsaldean berriro ere barnealdean bero hodeiak garatuko dira eta Pirineo kontran ez da baztertzen ekaitz isolaturen bat botatzea. Gauerditik gertu, ego mendebaldetik barrena ere, ekaitzetarako joera hartuko du. Goizpartean, haizea aldakor eta ahul ibiliko da iparpartean, egotik, baina nahiko ahul ego isurialdean, arratsaldean, edo hobesan da eguerditik aurrera, iparraldekoan nagusituko da, lurralde osora zabalduko da, eta bolada biziak utziko ditu lurraldearen hegoaldean, temperatura minimoek eta maksimoek aldiz, antzeko baloreta jarraituko dute, minimoak 10 eta 14 gradu bitartean arrendituko dira, maksimoak 18 eta 22 gradu bitartean ipar isurian eta 21 eta 27 gradu bitartean ego isurian, temperatura maksimoetan freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz herriberan. Informazioaren aria. Maiatzaren lehenean langileok eragin.
etxe bizitza eskubidearen alde, kalitatezko zerbitzu publikoen alde, soldata eta pentsio duinak defendatzeko, maiatzaren lehenean, kalera, mobilizazioak eskualde guztietan, langileok eragin, lan eta bizimodu duinak langileontzat, maiatzaren lehenean, mobilizatu, LAB, Euskal Sindikalismo eraldatzailea. Burdinegi honek zelai artifizial eta konposite lurzoruko sorta handia dauka askotariko terrazetarako. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena, lorategiko ekipamenduetan, hidrogarbigailuetan, kanpoko argiztapenean. Bai, Alkainen! Laneko ongizatea hitz egitea, prebentzioa hitz egitea da. Komunikazio argiak, antolaketak, plangintzak eta langileen parte hartzeak lan ingurune seguruagoak eta osasungarriagoak sortzen dituzte. Lanean ongizatea sustatzen dugu. Prebentzioa da abia puntua. Osalan, ekonomia, lan eta enplegu saila. Eusko Jaurlaritza, Euskadi Berria. FIBaren Europako Kopako garaia norden miribilan erabakiko da. Eta Bilbao Basketek garaikurra etxean geratzea nahi du. Asteazken honetan, 8:00 gutxiagotan hasita, Surne Bilbao Basket Salonikako Pau. FIBaren Europako Kopako finala, naiz irratian. Goizeko 9:00 hogei gutxi heldu zaiguan Alisimaiaren tenore astearte goiz honetan ere, eta gaurkoan zuzendarien txanda izango da. Hemen daude, Iñaki Soto, Garagunkariko zuzendaria eta baita Magoia Mujika, Berriagunkariko zuzendaria. Egunon? Zer moduz? Ondo. Denbora egiten du, ez garela elkartzen, oporrak... Pare bat aste, Bai. Ez geixo, aurrekoan egoizegon. Baina, makazu... Bai. Hori da, zurekin bai. Presentzialki. Iriartekin zeunden zu, bai. Hori da. Esan beharra dugu, azken aldian nazioarteko giro belikoak zein mundu ordenaren desorekak pisu handia hartu duela. Horren adibide, munduko gastu militarra 2,89 bilioi dolar inguruko izan zela 2025 urtean, euroi dagokionez, 2,46 bilioi inguru. 11. urtez jarraian Europan, Asian, ala Ozeanian izandako igoerek ekarri dute goraka dau. Itxaso Leon. Bestalde guztizkoaren erdia baino gehiago Ameriketako estatu batuei, Txinari eta Errusiari dagokie Estokolmeko bakerako ikasketen nazioarteko institutuak astelen honetan adierazi duenez. Hala ziurtatu du erakunde horren azken txostenak, izan ere 2025ko azkundea 2,9%koa izan da, hau da 2024an erregistratutakoa 9,7% baino nabarmen txikiagoa. Halere dezelerazio horren arrazoia neurri handi batean Ameriketako estatu batuetako gastu militarraren beherakada da komunikatuaren arabera, eta zehaztu du hortik kanpo gastu osoa 9,9% azizela 2025an. Beraz, gastu militar globalak gora egin zuen berriro 2025an estatuek gerren ziurgabetasunaren eta saldura geopolitikoaren beste urte bati armamentu kanpaina handiekin erantzun zioten heinean. Eta joera hori espero da 2026 honetatik harago ere. Bestalde, gastu militarrak nabarmen egin zuen gora Europan zergadun nagusia delarik urteko hazkunde globalari dagokionez, 864 milioi dolarrekin, hau da 2024an baino 114 gehiago. Jakin nahi dugu, nola jaso duzuen albistea, esan litekeen askotan orokorki esaten bada ere, eta gian mantra itxura izan dezaken, hau ere, baute den galera kolektibo bat, edota etorkizunean akaso honen bueltan hausnarketa etorri beharko litzateken, Amagoia? Galera kolektibo bat, ez aurtengoa, iazko datuekin bakarrik, baizik, eta ja urte asko dara matzagu, ez? Inbertitzen gerretan. Eta nik usteet gainera, eztabaida apaldu dela, ez? Euskal Herrian beti uki dugun atoren kontrako jarrera bat, baina hain zuzen, iaz Europan izandako sekulako gogorakada hori, azkenean estatu batuen presioagatik izan da, ez? NATO dalata, orduan nik uste torre, hausnarketa noski behar degula, ze azken batean, gerrak egiten jarraitzen dugu, eta gerrak egiteko erosteitugu armak, ez?
Eta, nik horre bai ikusten dut kontra esan batetik, gure inguruan, behintzat Espainian gerrarik ez zabaltze horretan, gerrarik ez nola, ez da gerrarik egingo armak erosten jarraitzen badego, hori hasteko. Eta gero da armak zein eroste zaizkion ere, baina, Igual, azkeneko puntu horretatik abiatuta, txostenean ez da argia saltzen zeinek irabazten duen honekin guztiarekin, baina nire ustez badago hor auziaren parte handi batez. Eta estatu batuek NATOren bidez egin duten presiori guztia aurrekontuetan handitzeko partidak eta adibidez, Espainiar estatuan Pedro Sánchez oso gogor jarri izan prentsaren aurrean, baina 2% gora igaro da, Alemania ere desente igo da. Gero daude, gerrari lotutako evidenteak, ez? Rusia 2% esteltzen baina oso gertu dau, eta Ukrainiaren kasua da bere zearen 40% ikaragarria. Alegia, sartzen den, lortzen duen euro bat, 2 eurotatik bat, gerrara zuzenean doa. Horrek egiten du bidera ezina estatua bera. Nik uste dut horrek ondorio. Ezakit, ekonomistek esan beharko dute ez. Baina gerraz aparte badauka ondorio ekonomiko bat, suposatzen dut horrek eragingo dula, hezkuntzan, osasungintzan, gauzarik elementalenean, ez? Horrenako herri txiki bat, txikia gurekin konparatuta ez, baina Errusiakin konparatuta oso txikia, nire ustez hori da orduan. Ez da sorpresa bat, baina bai da joera kezkagarri bat, azken batean, eskema disuasio hori horretan ere 150 Txina, Rusia eta estatu batuen artean eraman egiten dute, eskema disuasio batean horrek nolabaiteko oreka bat sortzen du, tamalgarria da, baina honela da, 150 beraiek hartzen baldin badute, badago beste maila bateko liga bat nolabait esateko, eta horri begiratu bat zaio, baina nire ustez azkenean honek eragiten duena da pobrezia, gerra pobrezia ekartzen dulako, eta beste alde batetik ere, garapenaren ikuspuntutik, industria hauek jan egiten dutelako, bai aurrekonto publikoetatik, maila ikaragarri batean, baina baita ere politika industrialak baldintzatzen dituztelako, eta hori da gure kasuan gehiago begiratu beharko genukena. Ze puntutaraino, gure administrazioek ez daukaten tentazio bat, karrera horretan parte hartzeko, azkenean guk ere badauzkagulako, armagintzara dedikatzen diren industriak, edo horretara rekonbertitu daitezkenak, eta nik uste dut hori baitela guretzat arrisku nabarmen bat. Bai, hor bada hortarako alegin bat hemen ere, eta gaina ez da bakarrik oraingo gauza bat, prestatzen, egon dia demora de gente. Eta gero hor badago datu bat, niretzat oso esanguratsua dana, eta da, iaz, estatu batuek, gutxitu zutela de gente, baina hori da, azken batean Ukrainari eman bartzen diru eman ez diolako. Ez da bereze politika bat bideratu dulako gerra ez egitera. Hor ikusten da, ez? Hor ere, segituan aipatuko dugu industriaren elementu hori, baina lehenik eta behin, ematen du akaso mundu mailako gatazkak zabalik eta betikotuak gelditzen direla, hor aipatzen zenuten Ukrainaren kasua, Gazarekin antzekoa gertatu da, Iranekin ere berdina ezakite gertatuko den, Libanon ere urte askotatik horre tentsioa borbor, eta galderantzua bihurtuko dena, akaso ere izan daiteke, ean nazioarteko zen mekanismo dauzkagun alakoetarako, 2, 3 edo 4 alditan aipatu izan dugu hau zuekin. Bai, nazioarteko gobernantzak inkan dago momentu honetan, eta, guk ere, nik uste dut ere 2, 3 edo 4 alditan esan dudala, baina guk ere perspektiban autokritika bat egiteko moduan ere bagaude, ez? Alde batetik, nazioarteko komunidade horri egiten genizkion kritikak zilegiak eta nire uste zuzenak zirelako, batez ere multilateraltasunaren aldeko proposamen hori, eta kontseiluan dagoen murrizketa hori, eta hori guztia kritikatzea ondo zegoen, baina ez genuen behar beste neurtu nire ustez ze puntutaraino gobernantza horren orekak ahulak ziren, eta ze puntutaraino geneukan beste eskenatoki hau latza zen, ez?
Eta orduan iruditzen zait, tira, ondo pentsatu behar dugula, alde batetik kritikotasun hori mantendu egin behar dugu, baina joan behar gara eskema praktiko batea planteatzea gobernantza hori nola eman daiteke, bestela egia dalako. Bueno, esaten dute, bigarren mundu gerratik inork ez du sekula gerra bakar bat ere irabazi propio. Errendiziorik eta gutxitan ematen dira errendizioak. Ematen dira akordioak eta batek gehiago irabazi edo galdu egiten du, baina luzatu egiten dira eta oso gutxitan gertatu egiten da. Egia da, Afganistan eta Siriaren kasuan hori gertatu egin dela. Eta gertatu da modu diferitu batean. Orduan, luzatu egiten dira, ematen du erresistitzea irabaztea dela, baina denborak esaten du horrek ez daukala bideragarritasunik. Orduan, iruditzen zaitere, naiz eta gu oso gatazkaren hortan bakezaleak izan, euki behar dugu diplomaziarekiko ezagutza handiago bat, eta nire ustez guk ere horretan kokatu beharko nuke gure burua herri bezala. Orain esaten da, Gernikaren herria. Ez dakitze puntutaraino momentu puntualetan erabiltzen sinatu dugu orain, manifestua, ubiok, baina ez dakitze puntutaraino hori ez dan kanpainan geratzen eta ez genuken pizka bat gehiago bultzatu beharko, herri honek daukan historiagatik bakezaletasun hori bihurtzeko beste zerbait gehiago, ez konponbidearen aldeko nolabaiteko posizionamendu instituzional bat ere. Nik uste hor dinamika, herri dinamika bat sortu beharko litzatekela, bizka bat ikusteko, guk zer nahi dugun eta nola jokatu beharko genuken, egia da gaur egun, eta bigarren mundu gerraz geroztik, dauden erakundek ikusi dugu ez dutela funtzionatzen, baina aspaldidanik eta utzi diogu hori gertatzeari, estatu batuak hor daude eta Israel hor dago, eta azken batean haiekiko daukagun menpekotasunagatik aigia jokatzen aigean bezala, edo aidia jokatzen Europan jokatzen aidian bezala, eta bai, iritziak emango ditugu haien aurka, baina ez badegu horien aurka benetan neurriak hartzen, eta benetako neurriak hartzea ez da bakarrik iritzi ematea, baizik eta hor azkenen ikusten egana da, merkatu ekonomiko baten gaudela. Horak agintzen dula, eta hori, sistema hori hausten ez dugun bitartean, hor jarraituko dugu menpekutasun horrekin. Eta importantea da, gure neurrian, herritar bezala, hor, nik uste, benetako bakearen aldeko dinamika batzuk sortzea. Zenbatean balioko duen horrek, geu kontzintziatzeko ere, zer nahi dugun eta zer egiten nahi dian. Askotan, ez dakigu, edo ez dugu jakin nahi. Eta nik uste importantea dela pixka bat biluztea, benetan politika gintzan zepasatzen da mundu mailan. Gure kultura demokratikoaren parte, ondarearen parte badelako ere, gero hori ez bat lima ezu elikatzen, denborarekin hori galdu egiten da, eta nik uste amaitu dezakegula, pixkat, Aitona Zegoietaren eskema hortan kontatzen, insumisioaren garaian, baina horri eman behar zaio, bat ez da nabakarrik folklorikoa, edo ez da nabakarrik termino moralistetan kokatu egiten dena, kultura politikoaren barruan. Aipatu duzuela, lehen gerrari dagozkion elementu ekonomikoak eta horra Magoiazuk ere esaten zenula menpekotasun ekonomiko hori. Berriki gurean ere izan genuen Mikel Irujo Nafarroko Industria Kontseilaria eta Txinari buruz hitz egin genuen. Horra kaso agian gehiago izan zen, diplomazia ekonomikoago bat, horre negozioak egiteko, eta ezakit, kokatuko zenuket ere bai, bizi ditugun gatazka eta gatazka beliko hauek edo eta mundu ordenaren nasketa hau agian badelako, Txinak ekonomikoki edo behintzat horre menpekotasun hori handitu delako eta Ameriketako Estatu Batuak agian apaltzen duelako horre orden aldaketa bat badelako, akaso? Ikusi dugu Estatu Batuen jarrerak zen ondorio izan dituen industrian batetik, ez? Eta, Txinera jutean oso normala iruditzen zait azkenean, alde batetik, industria alde batetik murrizte bat zaizu, beste merkatu batzuk begiratu garrituzu, ez? Eta ona da, txarra da, hor merkatu batzuk zabaltzen zaizkigu, baina merkatu logika berdinaren gainean hitz egiten egea, orduan, azken batean honek erantzuten dio, hori irtera edo gauzak begiratzeari, eta, adibidez, Nafarroan ere orain Txinak egin du inbertsio handi bat, ez?
Eta gero fabrikak eta izten dituztenean, eske oso globalizatuta dago gure industria, ez? Bueno, horrek ondorio batzu dauzka. Momentuan, lanpostuak sortu ditzakegu, industriari irtenbide bat eman dizaiokegu, baina ze puntuaino dago gure esku egiten egiana, ez? Edo ze puntuaino ez dago multinazionalen esku. Hor azkenien logika berdinaren gainen funtzionatzen egia. Bai, ikuspegi orokorra hori da, ez? Honen guztiaren atzean dagoena arrazoi bakar bat eman beharko bagenu, nire ustez helburua kontrakoa da, ahalik eta arrazoi gehien metatzea, baina batea murriztu beharko bagenu ziur asko Estatu Batuen eta Txinaren arteko hegemonia da, momentu hau definitzen duen, momentu historiko hau definitzen duen elementua. Eta horre gureagan badauka eragina, ez? Eta aipatzen zenuen auzi ekonomiko horretan, nik uste badagoela joera bat berriro ere, nola bat hautatu behar dan beti, bat eta bakarra, zeinekin lerratuko gehan, ez? Eta orduan aldatuko ditugu alemanak Nafarroan txinatarrengatik. Ja, igual ereduari begiratu behar diogu gehiago, ez? Eta gero, hau esan da, galdu dituzu BSH-en 1000 lanpostu, beste 1000 lanpostu etortzen baldin mazaizkizu olako faktoria batekin, garaipen bat bada, orain. Nik ikusten dut eztabaida publikoetan, eta adibidez, Otegiri elkarrizketa egin nionean, berak planteatzen zuen, makina herramientan egonda zegoela, eta guztiek hitz egiten zutela Txinari buruz. Eta aldi berean hitz egiten zutela kontra eta alde. Alegia, alde batetik esaten zuten txinatarrekin jai daukagu, ze araidiak merkatu eramaten eta ez gara kapaza beraiekin konpetitzeko, eta beste alde batetik esaten zuten, beraie daukaten abantaila da, nahi duten egin dezaketela, eta orduan horrela erraz egin daiteke, eta pixka bat ere oso simplista produktibitatearen inguruan, eta pixka bat eskema oso esklabistara, edo, bueno, oso, beraiek ez baute bazkaltzen, eta gu, eta zeingo dugu, bazkaltzeari utzi, edo zein... Iruditzen zait, badagola ere orain joera bat, eztabaida horietan oso, ez dakit, berriro dogmatikoa, eta joaten dena gauza bat bestearekin ordezkatzea. Eta gu bilatu beharko, gu dauzkagun ezaugarriengatik bilatu beharko genuke eredu propio bat. Eta horretan adibidez, bakezaletasuna zitzein dugu, eta Gernikaren herriaz, eta nik uste badagola orain kontakizun deitzen den storytelling horretan, badauzkagula aukera batzuk, baina baita ere industriaren aldetik, eta ikasin deguna gure lanaren kultura, gertatzen dena termino dikotomikoetan ulertzen baldin badezu, gauzak asko komplikatzen dira, azken batean jendeak egin behar duena da hautatu, ez, alemanak edo txinatarrak, Estatu Batuarrak edo txinatarrak, eta honela, horre balio du TikToken egiteko hietako bat, ez, zein nahi dezu, Jeiko Ferordi edo Pol Mezcal, bale, ondo, baina hau politika industrial bada, hau da herri bat, hemen jendea bizi da, eta izan berrea pizka serio, eta berriro diot, bai, azkenean Txina eta Estatu Batuen artekoa da, baina konplexutasuna gehitzen baldin badiogu, aukera gehiago izango dugu, guk eredu propio bat garatzeko termino endogenoetan. Amagoia, zuk eredu propio hori nola ikusten duzu? Ni momentuz ez da ikusten. Ez dakit, eredu propioa esaten du propioa izatea, eta hemen eukitzea ez, guk eukitzea, gure gaitasunak gauzak lantzeko, garatzeko, eta momentu honetan ez daukaguna, esan eta era berean ez gara isla bat, orduan oso zaila ikusten den nik, paradigma horietatik ateratzea. Dena den, gauza txikiak ere egintzakegu, ez, horrezkagu gure kooperatibak eta gure egiteko moduak, eta nik uste horri heldu behar diogula, eta Iñakik esaten zuen hori ez, ez dute bazkaltzen, diskurso horiek deseraiki behar ditugu. Azken batean borrumba hortan sartzen eta esaten dugu, bai, eske Txina nola hainbeste dian, eta ez, hainbeste, eta gainean mabi horru sartzen dituzte, eta horren merkeago etortzen zaigu, ez. Nik uste diskurso horiek jarri garitugula mai gainean zerbait egiten hasteko. Giroan hasteko beste adibide txiki bat proposatuko dizuetze, atzo iragarri nizuen labur ere, aipatuko genuela, Miarrainak hasteko proiektu bat iragarri du, Lakuako gobernuak, Lemoizko zentral nuklearraren azpiegiturek hartzen duten espazioa eraberritzeko, ondorengo 10 urteetan 170 milioi euroko inbertsio publiko pribatu iragarri dute, C8 enpresak bultzatuta 170 milioi euroko inbertsio publiko pribatu iragarri dute,
Akuakria basordaz izeneko proiektuan martxan jartzeko, eta honen bitartez aurreikusten dute 200 lanpostu zuzen sortuko direla, eta urtean 3.000 tona arrain ekotzi. Amaia Berredo, Lakuako Arrantza Sailburua. Proiektu honek enplegua, jarduera ekonomikoa eta berrikuntza sortzen du eta beste sektore askotan eragina du. Lasai egon ez dugu arrainen hazkuntza hitz egingo, baina atentzioa deitzen duen kontua da bereziki bere kokalekuagatik. Lemoizeko zentralaren bueltan izan ziren protesta guzti horiek biziala parte hartu izan zuenarentzat, ez dakit zer pentsatu beharko luke, edo orain ere hau arrain nazlekura bihurtuko delarik Euskal Herriaren simbolo bat ere izan zen. Zalen, hau ez da berria, proiektu honek urte batzuk dauzka, eta, urte desente dauzka, eta, esango nuke garai baten gainea ekologistak jarri ziala pixka bat, hola, ez adit, esan dute, baina gainea lindanoz jositako eremu bat, ez dakit orain nola egongo dan. Nei, iten zaitena da oso, nola garritu behar da eremu hori, ez? Arraiak zeukiko dituzte lau begi, ez dakit, etorri zait irudi hori, ez? Eta bromak aparte iruditze zait, eta eskatu dute ingurukoek, holako proiektu bat egiterakoan, proiektu hori izan beharrula, ez da behatu behar dela elkarten artean, bizilagunen artean, eta hor gaude beti bezala, ez? Proiektu makro bat zabalduko dugu inorrekin nintzen gabe eta gero sortuko ditugu arazoak. Ez dakit nik uste horrelako zerbait abiatu baino lehen egin beharko luketela, pentsatzet azterketa ekologiko bat hor egongo dala, baina hortaz aparte Lemoiz bezalako eremu batean kontuz, ez? Pixka bat aber nola bideratzen duten proiektua eta zeinekin. Bai, uste atzetik aurrera ari garela, beti bezala, parte hartzea lehenago torri behar zula. Igual efekto reboteagatik, baina hasi naiz pentsatzen beti gauza guztiei ezetz ere ezin diegula esan, hori ere hasi naiz igual sartzen ari naiz. Eta gero, ez dakit broma den edo ezten, baina egia da, hau guretzat badala simbolo bat, oroitzen zarete azalorea jan behar genituen, ez baldin bagenuen zea nuklear hartzen, eta azkenean 1000 arrainak jango ditugu. Gure herri burgez txiki honen metafora bat bada, ez azaloreak ez, baizik eta 1000 arrainak, ez da gutxi. Goizeko 9 dira azken orduko dagokienez esan beharra dugu, gaurko honetan Espainiar Kongresuan alokairuaren dekretua berrestea bozkatuko dutela, eta ez dirudi aurrera egingo duenik dekretu honek, Juntsek jada aurreratu baitu aurka bozkatuko duela, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak ere goiz honetan iragarriko du bere boza, zein izango den. Zaloa Badiola, egunon? Egunon, Pegi, eta egunon entzuleok, aipaturiko lege dekretuak aurten iraungitzen diren kontratuak 2 urtez luzatzea, eta errenta urtean gehienez ere 2% igotzea jasotzen du. Esan duzu, azken orduko ezusterikorik ezean, diputatuen Kongresuko osoko bilkurak, antza denez bertan bera utziko duela alokairuen dekretua, izan ere PSOek eta Sumarrek eta Ezkerreko gainerako alderdiek, dekretuaren alde bozkatuko dutela iragarri dute, baina itxura guztien arabera ez da nahikoa izango, Alderdi Popularrak, Voxek eta Juntsek ez dutelako babestuko. Kontra bozkatu duela iragarri du Juntsek, baina hala ere Pablo Bustindu, Espainiako Gobernuko Eskubide Sozialen ministroak, ez du amore eman nahi eta akordioa posible dela uste du. Hildo horretan, Sumarren ordezkaria presta gertu da autonomo txikiak bez zerga ordaintzetik salbuesteko eta etxe jabei laguntzak emateko. Horri buruz hitz egingo dugu gaurko analisi mailan eta elkarrizketan ere bai, baina lehenik eta behin aurreratu beharra dugu nolakoa izango den eguna. Itxaso Leon, egunon? Egunon, Pille, egunon entzuleok, bai aste arte honetako aurreikuspenekin goaz, eta batetik Donostian Lutxi eta Zuaitz estrenatuko dute. Lutxi Urigoitiaren kasuan oinarritua agerraldi politikoetan Gipuzkoako EH Bilduren bozera Maialen Iriartek prentsaurrekoa eskainiko du Pasaiako eta Lezoko alkateekin batera, Pasaialdeko bize zerga
plakaren inguruan, EH Bildu Lemoizeko proiektu berriaren inguruan ere mintzatuko da, eta Nafarroako parlamentuan ikerketa batzordeak jarraituko du gaurkoan Javier Espartzaren deklarazioekin. Ekonomian, Nafarroako gelen itxiera dela eta sindikatuek agerraldia dute parlamentuan UPNek eskatuta, itzalaldiaren urteurrenean bestalde Goiener eta Izarkomek ere agerraldia egingo dute Bilbon piztu alternatibak izeneko manifestua sinatu zuten eragileekin, gainera lan osasunaren eguna dela eta Donostian manifestazioa egingo du gehiengo sindikalak, eta beste hitzordu bat egun berdinaren bueltan elak Bilbon egingo duena absentismoa eta mutuak aipagai. Nazioartean Iran eta Trumpekin adi jarraituko dugu eta gai kulturaletan, besteak beste, logelan logale aurkeztuko dute Bilboko Euskalduna jauregian Bilboko Orkestra Sinfonikoarekin batera, Hiribereko Arte Ederren Museoan Paralelos y Meridianos erakusketa inauguratuko dute, Donostiako Giza Eskubideen zinemaldia ere jarraituko dugu beste egun batez, eta amaitzeko 35. Poltsiko antzerkiaren aurkezpena Victoria Eugenian. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Diogongo era guzti hoietaz eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko. Eta gaurko honetan ere adi egon beharko dugu, Gasteizen gertatzen denarekin, San Prudentzio bai daukagu, jaieguna, eta gozatzeko aitzakia. Errepideetara begira zaloa bada, nabarmentzeko jazueraren bat orain? Goizean goiz istripua egon da, G20 errepidean pegi 9. kilometroan Donostian, Aritzetako norantzan, errei bat itxita mantentzen da momentu honetan, eta itxura guztien arabera autopilaketak ere bere horretan diraute, eta gero aipatzea ere, kontu zibiltzeko bidelanak direla eta N1, B1 errepidean, itxita dagoelako norantza bietan, 69 eta 73 kilometroen artean Irunen, eta desbideratzea G345 errepidetik. Eguraldiari dagokionez esango dugu, eguraldi patxala daukagula Donostian behintzat, euri apur bat egiten du, 16 gradu, zerua guztiz lainotua, eta gainontzeko hiriburuetan ere, zerua guztiz lainotua daukagu une honetan, temperaturei dagokionez, Gasteizen, une honetan, 13 gradu, Iruñan 14 gradu, 16 gradu Donostia Donibane Garazi Mauleala Baionan, eta Bilbon berriz 17 gradu. Eguraldiaren xetasun guztiak, Ikerri Barluzeak. Astearte honetan ere ezegonkortasun puntu batekin jarraituko du eguraldiak. Goizpartean, Kantauriar isurialdean eta bereziki kostaldean hodei baxu batzuk agertuko dira, eta ez da baztertzen gainera hodei hauek zaparrada bakanen bat edo beste ustean, hala ere oso gutxi izango da eta gehienean mintzate ateri eutxiko dio. Ego isurialdean aldiz, erdi eta goi mailako hodeiak ugariak izango dira, baina giroa argia eta lasaia izango da. Arratsaldean berriro ere barnealdean bero hodeiak garatuko dira eta Pirineo kontran ez da baztertzen ekaitzi isolaturen bat botatzea. Gauerditik gertu, hego-mendebaldetik barrena ere, ekaitzetarako joera hartuko du. Goizpartean, haizea aldakor eta ahul ibiliko da iparpartean, egotik, baina nahiko ahul ego-isurialdean, arratsaldean edo hobesan da eguerditik aurrera, iparraldekoan nagusituko da, lurralde osora zabalduko da, eta bolada biziak utziko ditu lurraldearen hegoaldean, temperatura minimoek eta maksimoek aldiz antzeko baloretan jarraituko dute, minimoak 10 eta 14 gradu bitartean arrendituko dira, maksimoak 18 eta 22 gradu bitartean ipar isurian eta 21 eta 27 gradu bitartean ego isurian, temperatura maksimoetan freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz herriberan. Informazioaren aria. Euskotrenek jakinarazten du. Trainako San Prudentzio jaietara zoaz? Joan zaitez Euskotrenekin. Zerbitzu bereziak, kezkarik gabe goza dezazun. Informatu ordutegiei buruz webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren. Eusko Jaurlaritza. Euskadi berria. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Goizeko 9 eta 7 izateko 2 segundu besterik ez, hemen jarraitzen dugu naiz irratiko informazioaren arian analisi mailaren tenorean, gaurkoan Amagoia Mujika eta Iñaki Sotoren laguntzaz, eta aipagai ere badugu, Euskara esparruan badagoela zerresana, enplegu publikoaren legeak epeak luzatu zituen Gasteizko Legebiltzarreko mailak, eta ostiraleko albistera izan zen, EH Bildu ala EAJaren arteko kontaktuak hasi ziren,
direla, atzo ere EH Bilduk euskara indar berritze aro berri bat irekitzeko hizkuntza politika berri izena duen agiri aurkeztu zuen, eta euskararen erabilera sustatzeko eta oldarraldi judizialari aurre egiteko proposaturiko estrategia dela, esan dute euskaratik eta euskaraz ardaztuko den Euskal Herri eleaniztuna lortzeko. Agerraldi batean Nerea Kortajarena EH Bilduko programa idazkariak eta Josu Aztiria euskara normalizaziorako idazkariak azaldu dituzte subiranistek egindako analisia eta proposatutako hizkuntza politika berrien marko estrategikoa. Berdintasunezko estatus batera iristeko, beste hizkuntza ofizialek dituzten aukerak izateko eremu juridikoan, eta behar dugulako arkitektura juridiko bat euskarak 21. mendean behar dituen politika publikoak segurtasun osoz aurrera eramateko. Analisiari dagokionez, 60ko hamarkadan hasi eta ia 50 urtez luzatu den bulkada politiko sozialak agortze zantzu garbiak dituela nabarmendu dute. Euskararen normalizazioak edo biziberritze prozesua geldiune momentu batean sartua dagoela, eta horren inguruan konsensu zabala dagoela, baina haratago esaten da baita ere, geldiune hori atzeraldi bilakatu daitekenaren zantzua gero eta agerikoagoak direla. Hizkuntza politika lehen mailako afera politikoa dela ere nabarmentzen da testuan, eta aurrera egiteko herri akordioa inoiz baino beharrezkoagoa dela ohartarazi du Euskal Herria Bilduk. Horretarako esan dute euskarak berdintasunean bizi behar duela eskubide osoz eta plaza guztietan ekitatea bermatuz eta hizkuntza eskubideak aitortuz. Ekitatea, hau da, berdintasunak ez du esan nahi hizkuntza guztiak, persona guztiak, kolektibo guztiak berdin tratatu behar direnik, baizik eta desberdintasun egoeran dagoen horri dena behar duen guztia eman behar zaiola berdintasunera iristeko, egoera desberdinan dagoen horri politika desberdinak eraman behar zaiola, eta hori printzipio ekitatibo bada, eta horrekin ere euskarak espazio hegemonikoak edo nagusitasunezkoak behar dituela. Zentzu horretan, euskara ikastea eskubide subjektibo gisa aitortzeko ekimen legegileak abian jarriko dituela iragarri du Euskal Herria Bilduk eta murgiltza ereduaren aldeko apustua berretsi du. Gainera, euskara hizkuntza nagusia izango den eremu soziofuntzionalak, komunitarioak eta lurguneak sortu, edatu, indartu eta elkarlotu behar direla azaldu du euskaldun orekatu eta osoen kopurua nabarmen areagotuz. Halaber, administrazioan euskara ohiko lan eta zerbitzu hizkuntza izan eta arnasgure soziofuntzional bihurtzeko apustu estrategikoa proposatu du EH Bilduk. Hortxe azken proposamena, eta ezagite, orokorki hasteko, esaten zen, euskara ez zela eztabaida politikoera eraman, edo eta baita kontrako ere, euskara eztabaida politikoera eraman behar zela, eta hortikan lortuko zirela lorpenak. Gaur egun, euskararen inguruan dagoen eztabaida politikoaren testu inguruaz, nolako balantzea ingo zenukete, Iñaki? Tensioa dago bi posizioien artean, ez? Denok onartzen dugu adostasun berri bat bilatu behar dela, baina adostasun berri hori negoziatu egin behar da. Negoziazio horretan badu bere logika tensioiek agerian ustea eta bakoitza bere posizioa nolabait ere markatzea. Gertatzen dena niretza da geroz eta gehiago errepikatu egiten direla iraganeko eskemak eta ez etorkizunekoak niretzat. Ari gara aurretik ezagutzen ditugun posizioak errebindikatzen. Errealidadea zeharo aldatu denean, gure erronkak beste batzuk direnean, eta zentzorretan lortu behar ditugun akordioak ere beste bide batetik egin behar direnean. Eta hori da nik eskatzen nagoena. Ez delako bakarrik euskararen auzian ematen da askotan. Guretzat, etaren desagerpena eta ziklo politiko berri honen hasia behar zuen nire ustez gatazken eta adostasunen berkokapen bat egiteko garai bat ireki, eta hori ez da gertatu. Arrazoi desberdina daude, aurreko legegintzaldiak ez dira horretara dedikatu, kontakizunaren bataia dena erakoa. Baina euskararen auzia determinantea zen horretan, iruditzen orokorrean bazegolako adostasun bat oso bagenekiena, zala oso politikoki zuzentasunaren aldetik egindakoa, baina nolabait ere gauza batzuk
ez zituenak permititzen. Eta orain gauza horiek gertatzen ari dira, Komisiones Obrerasen posizioarekin, enplegu publikoaren arira, epaien hildotik, eta gainera estatuan, egon denean aukera bat nola baiteko plurinazionaltasuna hitz egiteko. Ez da hori gauzatu, ez da errikaritu, ez da zera eraman, baina testu inguru horretan egon da atzera pauso nabarmen bat diskurtso batzuetan, eta zentzu horretan iruditzen zait. Izango balitz, akordio baten aurrekarietan gaudela eta tensioiek horren ondorio diala, ondo. Momentu honetan ez dirudi hori honela denik. Amagoia? Nik uste herriako besten du EH Bildu, euskarari buruz ari gerala iruditzen zait benetan premiazkoa, ez ere Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan gehiengo osatzen duten EH Bilduren eta EAJaren artean akordio bat egitea. Hori euskaldunok, abertzaleok eskatzen dugu eta euskeraz ez dakiten askok ere bai. Eta gero hor, PSren gutxiengo baten menpekotasunen idea, orduan nik sozialistak ere ekarreko nituzke mai hortara, baina ez dezaten beraiek erabaki zer gertatuko den herri hontan, bintzat herri hontako alde hontan, ez? Iruditzen zait, geldialdia esaten da, baina atzeraldia hortxe daukagula, gizarte asko aldatzen ari dela, gizarteak premia berriak dauzka eta horri heldu behar diogula, eta politika bai, noski euskera politika da. Baina politika ez da politika zentzu honean, aiziten dugunean ez da politikarekin nahastu behar, politikeriakin ez da nahastu behar, baina politika, hizkuntzak politikak behar ditu eta politika eraginkorrak. Horre interesgarri izango dena da, apirilaren 30ean zer gertatuko den, egongo den erabakiren bat edo, baina horre ere gertatzen da, horre indarrean badagoenez, EAJ eta PSren gobernu koalizio hori hor ere ikusi beharko da. Zer gertatuko den, uste duzue eragina zabaldu daitekenik ere bestelako esparruetara? Ez, hori da legegintzaldi honen ezaugarrietako bat, ez? Tensio hori adierazpenen eta nik uste dut gero akordioa sendoa dela, blindatu da dagoela eta ez dagoela horretan momentu honetan arriskurik, ez zait iruditzen. Egia da, gauza gertatzen direnaren arabera, haustura horiek edo arrakala horiek handitu daitezkela. Eta aldi berean ere, euskararen alorrean beste akordio bat erdiesteko gai izango balira denen artean, iruditzen zail legegintzaldiak ere hartuko lukela beste aire bat, eta aukera desberdinak sortuko liatezkela beste auzi batzutan ere aurrera pauso ausartagoak edo orokorrean herritarrentzat hobeagoak izango diren akordiotara heltzeko. Eta txiki bat egingo dugu goizeko 9 eta 10 direla eta. Herri urratx, maiatzaren 10ean, senpereko aintziran. Mirua, Kumano Motor, Anje Dualde, Janus Lester, Olai Aintziarte, Piritz Porrotx eta Mari Mototx, Kukai, Gar, La Txama, Niña Coyote eta Chico Tornado, Linton Town, Hauen eta askoz gehiago. Maiatzaren 10ean, denok senpererat, denok herri urratxerat. Eman sostengua sehaskari, gero eraikiz laku bat urroka. Setasun guziak, herriurratx.eus webgunean. Zazpi dira bekatu kapitalak. Zazpi Euskal Lurraldeak. Zazpi bigarren kafearen aurkezleak. Zazpi munduko mirariak, gure txakrak edota asteko egunak. Askorako ematen du zazpiak. Horregatik, gu indartxu gatoz gure zazpigarren denboraldiaz gozatzera. 10-etatik 12etara, hartu kafea gurekin. Asteleenetik ostiralera naiz irratian, bigarren kafea. Estatuko aldizkari ofizialak astelen honetan eman du jakitera Arrasate, Pasaia eta Zestoa bizitegi merkatu tentsionatutako gune izendatu dituztela, honetaz eta etxe bizitzak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan bizi duen egoeraz hitz egiteko. Denis Itxaso, etxe bizitza eta hiri agenda sailbura dugu gurekin. Egunon sailburu jauna. Egunon, Peli.
Legegintzaldia heldu da, erdiraino, nolako balantza egingo zenuke orain artean egindakoaz, bereziki, etxe bizitzarloan balantze bat egitea konplexua izan beharko du, denborak luzeak izaten direlako. Bai, egindakoaz nik uste dut, nahiko, esango nuke behintzat, gobernu programan sartuta dauden neurrien zati handi bat ejekutatu ditugula, eta tira, gaur egun etxe bizitzak dauzkan arazorik nagusienai heldu egin diegula, aurre egin diegula, batez ere lurzoruarekin zerikusiak dauzkaten erreformak eginez, lurzoruak tramitatzeko eta hirigintzarekin zerikusia daukaten kontuei ere aurre eginez, etxe bizitzen finantzazio hori dagokionean ere aurrera pauso importanteak egiten ari gara, ez bakarrik aurrekontu handiagoak, zabalagoak, eskuzabalagoak dauzkagulako, baizik eta beste eredu batzuetara ere bideratu nahi ditugulako, tira, finantzazio publiko pribatua, funts sozial bat eratu nahi dugu, Europako Inbertsio Bankoekin, ikorekin, eta tira, tresna berriak jarri ditugu martxan, eta eremu tensionatuen edapena ere martxan jarri dugu, gaur egun Euskal Biztanleriaren 40%, eremu tensionatuen edo tensiopeko eremuetan bizi da, horrek esan nahi du badagoela babes bat, eta alde hortatik nik uste dut esandakoa edo agindutakoa betetzen ari gerala, ez? Hortik aurrera, ez dut uste lasai egoteko egoera dagoenik, egunero ikusten ditugulako datuak, eta etxe bizitzarekin zerikusia daukaten kontuak oso makaldi joazelako, ez? Eta jendeak, eta batez ere, klase hartainek, gero eta arazo handiago daukatelako etxe bizitza duin batera iristeko, eta hortaz, naiz eta gure eginkizuna, gure programa betetzen ari, erantzuna edo emaitzak oso modu argian ikusten ez diren bitartean bez gera lasai egongo. Horre, atzo esaterako, tentsio eremu izendapena jaso zuten beste 3 herrik, etorriko dira gehiago, lehenbizikoa berriz errenteria izan zen, ez dakite berbesteko denbora igaro ote den, ondorioak ateratzeko, baina aldaketak jaso dira, honen identifikaziorik baduzue? A ber, egia da Euskadin tensiopeko eremuen ereduan oso garrantzitsua den tresna bat beranduago iritsi dela, ez? Erreferentzizko prezioen indizea Gipuzkoan gero irailean sartu zen martxan, jarri zen martxan, eta gero duela astebete hasi dira Araban eta Bizkaian, ez? Momentu honetan bai esan genezakela tensiopeko eremuekin zerikusia daukaten tresna guztiak martxan dauzkagula, horrek esan nahi du prezioak mugatzeko badaudela hainbat tresna, eta batez ere jabe handiei edo erderaz esaten den bezala grandes tenedores delakoei, badagoela erreferentzizko prezio bat bere etxe bizitzen prezioak mugatuko dituztenak, ez? Hortaz aparte, nik gogoan daukat aizpeautagirekin batera, errenteriko alkaterekin batera, errenteriko tensiopeko eremu aurkeztu genuenean etxe bizitza bakar bat zegoela lokairuan. Orduan. Gaur egun 2 edo 3 omen daude. Horren inguruko ezakit, balantzea egitea ez da erresa. Arazoa da diagnostikoa dela, errenderia martxan jarri genuenean tensiopeko eremu eskaintza oso txikia zen. Eta eskaintza hori ez da gehiegi aldatu. Egia da, oraindik, nik uste denbora pixka bat behar dugula emaitzak ikusteko, nik esango nuke, naiz eta eskaintza ez dan gehiegi igo, topeak egoteak, segurazki maizter askori mesede egiten diela, eta beraien eguneroko ekonomia horretan nabaritzen dutela, baino egia da azkenean horrek topeek eta ez dutela berez tensio hori konponduko. Tensioa zer da, eskaintza oso urria dala eta eskaera oso altua dala. Eta hortaz, eskaintza areagotu egin beharko dugu. Eta horretarako, gutxik dauden etxe bizitzak mobilizatu behar dira noski, baina etxe bizitza gehiago ere eraikiko behar ditugu. Eta horretan, eguneroko borrokan gaude udalekin, lurzoroak behar ditugulako, etxe bizitza gehiago eraiki behar ditugulako, eta,
horrek gainera denbora gehiago behar du. Eta horren emaitzak epe luzean edo ikusiko ditugu. Horre, zehazki adibide bat jarri beharra dugu, atzo bertan sare sozialetan bideo bat ikusi nuen, eta bertako lerroburua da, aita enpresariak 23 urterekin zer egin behar duen esaten dio semeari. Ahora mismo exactamente querías. Comprar un piso, tener un sueldo estable, alquilarlo, que se pague la hipoteca solo con el piso y cada año comprar un piso. Pisos de máximo 100 y poco. Y ir sumando. Cada año un piso o más. A utilizar toda la deuda que pueda. Toda la deuda que pueda. Me planto dentro de 20 años con un patrimonio de la leche. Eso es. Zein presio duzu, hau entzun ostean? Hau da, segurazki hau da isladarik gogorrena edo nazkagarriena, ez? Zer gertatzen zaigu? Oso interiorizatuta daukagu gure buruan etxe bizitzaren jabetzak beste segurtasun maila ematen digula, aktibo finantziero bat dela, inoiz ez duela baliori galtzen, eta hortaz zure bizitzan gauzak ondo joatean nahi baldin baduzu, lehenik eta behin etxe bizitza bat jabetzan izan behar duzula, ez? Zenbat aldiz ezote dugun entzun, alokairuan baldin bat zaude, ni alokairuan nago, hori dirua botatzea dela. Hori ez da, edo bintzat Europako iparraldean ez da horrela ikusten. Europako iparraldean etxe bizitzekin jolastea eta plusbaliak lortzea eta gaizki ikusia dago. Esango nuke Europako hegoaldean jabetza oso barneratuta daukagula, Espainian oso barneratuta, eta esango nuke Euskadin bereziki barneratuta. Ez dakit, igual antropologo bati galdatu beharko genioke zergatik daukagun jabetzaren inguruko pertzepzio hori, ez? Claro, eta bestetik esango nuke, askotan esaten dugula, ascensore soziala hemen hezkuntza izan dela, baino ausartuko nintzateke baita ere esatera etxe bizitza ascensore sozial izugarra izan da. Klase ertainek, lehenik eta behin etxe bizitza agian, normal bat erosi eta gero hori saldu ezkero, ondorengo etxe bizitza pixkat hobeagoa izan dute, eta hor plusbalia batzuk egon dira, zeintzurekin klase ertainak halako estatus bat ere lortu duen, ez? Nik uste dut eredu horrek onaino ekarri gaitula. Horregatik 2015ean Eusko Legebiltzarrak aprobatu zuen lege bat oso aintzindari izan zana, etxe bizitza babestuak danak alokairuan sustatzen dituena. Eta hortan gabiltza, egia da oraindik ere gure alokairu eredua edo gure etxe bizitza alokairuen tasa oso txikia dela, adibidez Kataluniarekin alderatuta beraiek askoz ere alokairu kontratu gehiago dauzkate, gu bagoaz pixkanaka goruntz, baina oraindik ere oso alokairu maila bajua daukagu, ez? Orduan, eta, klaro, alokairuan bai jarri ditugula, eremu tensionatuek bai eskaintzen dizkigutela hainbat tresna alokairuen prezioak mugatzeko. Ze gaur egun mugarik ez baldin badugu jartzen, alokairuen prezioak urtero 7-8 igotzen ari ziren, ez? Horrek bihurtzen du alokairuaren merkatua oihan batean, eta ez dago modurik. Alokairuko kontratu bat lortzeko, ez? Gainera eskaintza oso txikia da, jendeak azkenean alokatzen du alduena eta aldan prezioan, ez? Segurazki ez diogu oraindik ere heldu etxe bizitza jabetzan eta etxe bizitzen salerosketa prezioari nola muga jarri. Eta hortan, adibidez alokairuaren merkatuari Europako herri askok heldu diote, eta gaur egun mugak eta topeak eta erregulazioak jarrita dago Frantzian, Alemanian, Noruegan, Suedian, Suizan, herri askotan, ez? Baina salerosketa prezioari ez diogu mugarik jarri, eta ez dakit ere gai izango garen momentu honetan muga jartzen, ez? Prezioari muga jartzeko ere akaso aipatzen zenuen Europa iparraldeko adibide hori, akaso beharko litzateke halako ohituren aurkako borroka ideologiko bat ere sustatzea? Nik uste dut legeek badutela gaitasun bat egoerak transformatzeko, eta adibide ugari daude. Nun eta behin gauzak legez arautu ezkero, pixkanaka kultura aldatu egiten dan. Ezakit, tabernetan errealizatea. Legez aldatu zen, eta gaur egun nik uste dut
logikoa dela ulertzen dugu, eta gainera erre ala ez, nik uste dut barneratu egin dugula kulturalki hori. Nik uste dut aldaketa kultural bat behar dugula etxebizitzaren inguruan, baina legeak ere bai, eta mugak ere bai. Egunero nabil burrukan, ze, klaro, askotan esaten dute, batez ere eskuin aldetik, ere tensionatuek eta lokairuari jartzen dizkiogun mugek, eskaintza are gehiago urritu edo txikitu egiten edo jetxi egiten dutela, ez? Nik uste dut hori ez dela egia. Berez eskaintza oso txikia da, eta zuk uste baldin baduzu etxe bizitza lehen gai bat dala, energia izan daiteken bezala, edo ez dakit, lan merkatua dan bezala, horrelako merkatuek behar dute erregulazio bat, erregulazio berezi bat. Eta hori hemen jarri danean, egon dira oso boteretsuak diren hainbat sektore, benetan erasotuak sentitu direnak, eta hori aldatzea, zaila da, batez ere klase ertainak eta jabe txikiek edo, baita ere uste dute beraie erasotzen dien lege badala. Azkenan inori ez zaio dirua galtzerik eskatzen, pixkatxo bat gutxiago irabaztea gehienez. Eta azkenen da, ulertzea, etxe bizitza, eta hau ez da titular bat soilik, lehen gai bat dala, gure eskubide guztiak zabaltzeko edo ejerzitzeko behar dugun lehen gai bat dala, eta kohesio sozialaz gain baduela gure, esango nuke, kompetitibitate ekonomikoarekin zerikusia. Ze, klaro, gaur egun klase ertainein errenten portzentai altu bat hipotekak ordaintzeko edo alokairuak ordaintzeko erabiltzen ari dira. Gure konsumorako gaitasuna erabat inpaktatuta dago, eta askotan galdetzen diot nire buruari zenbat sektore ekonomiko ote dauden honengatik kaltetuta. Gaztek posible dute kultura konsumitzea beraien etxe bizitzen errentara, bere dirusarren 50% erabili behar baldin badute, adibidez, ez? Eta gero bestetik, talentua erakarri behar dugula, jendea erretenitu egin behar dugula, nola? Ez dago nun bizitzerik, ez dago nun alokatzerik, eta baldin badago zein preziotan. Orduan, nik uste dut azkenean etxe bizitzaren inguruan dauzkagun arazo guztiak direla gure herri ereduaren inguruan dagoen gauza bat. Eta, klaro, kulturala da bai, eta honen inguruan pedagogia gehiago egin behar dugu, baino legeak ere behar ditugu, mugak jarri behar ditugu, eta zigorrak baita ere. Guk Eusko Legebiltzarrean, premiazko neurrien legean, abenduan aprobatu zanean, erregimen disiplinario bat aprobatu genuen, eremu tensionatua errespetatzen ez duten jabeen, jabeei isunak jarri ahal izateko. Ze, klaro, estatuan 2023an etxe bizitzaren legea aprobatu zanean, eta etzan bat erresa izan, azkenan aprobatu zan, baina tira, alderdi politiko askok sartu zuten baita ere bere ekarpenak, eta tirabira handiak izan ziren, arek ez zuen ekartzen isuna jartzeko edo erregimen disiplinario bat. Beraz, jabe batek espaldin badio bere maizterrari errespetatzen muga horiek, printzipioz ez zegoen zereginik. Guk, gure legedi propioan Euskadin badaukagu, eta pres gaude, maizterrek horrela salatu ezkero, isunak jartzera, eta gainera, edo adibidez, tenkatutako eremuetan, Euskadin hemen gure legedian inkorporatu dugu etxe bizitza turistiko gehiago aprobatu ezin izango direla. Alegia ez daukalako inolako logikarik, ez? Tenkatutako eremu izendatu nahi baldin baduzu zure hiriak, ez daukaz zentzurik, gero paraleloki etxe bizitza turistikoak aprobatzen jarraitzea. Hori legez hemen debekatu egin dugu, ez? Bueno, bai, aldaketa kulturala behar da, baina legeak ere bai. Eta horre, esan duzula horre, jabe handi horiek ere haserrea sentitu dutela, zuek zuen saietikan presiorik edo sentitu duzu, edo deirik, edo mezurik, edo hartarazpenik, alako... Bueno, ez, askoz ere publikoagoa da, ez? Esan nahi dut presio hori, adibidez, agentzia imobiliarioek egunero egiten dute presioa.
Gero, boteretsuak dira, publizitate asko ordaintzen dute komunikabideetan. Eta, begira, aprobetxatu nahi dut, aukera ematen diazuela, ez? Karo, Euskadik, nik uste dut eta gainera, orain badaukat aukera, gure erkidegotik atera eta beste hainbat erkidegoetan hitz egiteko, ez? Eta nola gehienetan, eskuina dagoen gobernuan, guri eta Kataluniari edo Nafarroari deitzen gaituzte, gauzak esplikatzeko eta bar, ez? Eta, karo, guk badaukagu erregistro publiko bat, bizilagun deitzen dena, eta da, jabe guztiek bere etxe bizitza alokairuan jartzen dutenean bere maizterrek fiantza bat ematen diote. Eta fiantza hori Eusko Jaurlaritzan sartu behar dute deposito batean. Fiantza erregistro horrek ematen digu guri informazio guztia. Zenbat etxe bizitza daude momentu oron alokairuan. Ze prezio duten, zein izan dan bere bilakaera. Hori datu publiko bat da. Eta datu ofizial bat da. Berdin dio. Azkenean, buruan izan genezaken edozein plataforma inmobiliarioak esaten duenean eremu tensionatuak aplikatzeagatik alokairuan doin etxe bizitza kopurua jesten ari dela, orduan hori da bihurtzen dena egi hutsean. Eta guk daukagula erregistro bat, esateko, ez, haizu, etxe bizitza alokairu kontraktu batekin dauden etxe bizitza kopurua azten ari da, hori ere hemendik egun batzutara aterako dugu 2025ko 3. hiruhilabetekoen datuak eta agian gauzak aldatuko dira, baina orain arte behintzat azten jarraitu dute. Berdin du, hemen instalatu eginda alako egi, ez dakit, nun eta ez tenkatutako eremuak kalte egiten dioten alokairuaren merkatuari eta bar, ez? Orduan, horrelako errealitate paralelokin ere elkarbizi behar dugu. Horre, aipatuneko genuke baita ere gaur, Kongresuan alokairuen luzapenari buruzko dekretua bozkatuko da, ez dirudi berretxiko denik, ondorioak ekarritzake honek edo nola ikusten dau EAeko etxe bizitza saietik? Noski ekarriko izango dituela ondorioak, noski izango dituela, alegia orain arte kaleratzeak ez zitziren, hori babestuta zegoen, merkatu hori edo errealitate hori babes bat bazuen, babes juridiko bat bazuen. Nik dena dela esan nahiko nuke alokairuaren merkatua osasuntsu bat nahi baldin badugu jabeei ere segurtasuna eman behar diegula. Ez nator bat, alako asaldatuta agertzen diren horiekin, ze badirudi jabe guztiak dokatela arazo berdina, alegia bere maizterrak vulnerableak deklaratzen direla eta betirako gelditzen direla bere etxe bizitzen, ez da egia. Ez da egia. Zorionez ez daukagu egoera hori. Baina ala eta guztiz ere egia da jabe batek batzutan behar duela errenta hori. Bere seme-alaben estudioak ordaintzeko edo dana dalarako. Baina, guk horregatik hemendik udazkenera kaleratu nahi dugu, zabaldu nahi dugu programa berri bat, Aloka Plus izenekoa, nun eta jabe guztiei, baldin eta bere etxe bizitzen prezioa, bere etxe bizitzen alokairuaren prezioa, erreferentzizko prezioen indizean barruan jartzen baldin badute, eta hori ez da derrigorrezkoa bere haientzat, jabe txikiei buruzari gera, jabe handiek badute hori egin beharra, baina jabe txikiek borondatez hori egin ezkero, guk eskainiko diegu doainik seguro publiko bat. Seguro pribatu asko dago. Seguro publiko bat doainik, inpagoak edo kalteak etxe bizitzan gertatuko balira hori babesteko. Gaur egun badaude intermediazio publikorako hainbat tresna, bizigune programa oso programa arrakastatsua da. Gaur egun ia 8.000 etxe bizitza pribatuko kudeatzen ditu Eusko Jaurlaritzak alokabideren bitartez. Etxe bizitza pribatuak gure eskutan jarri, guk kanon bat ordaintzen diegu jabei, ez da merkatuan lortu dezaketen prezio berdina, orain eguneratu egin dugu, eremu tensionatuetan batez ere askoz ere diru gehiago ordaindu ahal izango diegu jabei eta horrek beste erakargarritasun bat emango dio programari
Eta guk etxe bizitza horrekin, merkatu babestuan edo jartzen dugu, eta etxebide registroan erregistratuta dauden pertsona horien mesedetan jartzen dugu, ez? Bueno, programa horri beste bultzada bat eman diogu, eta erakargarriagoa izango da. Bide batez, 3 foru ogasunek egindako erreforma fiskalean jabe horrek jasoko dituen diru guzti edo errenta guztien 70% desgrabatuta egongo dira eta ez dute zergak ordaindu behar izango diru sarrera egin gaitek, ez? Bueno, nik uste dut gauza asko egin ditugula hemen etxe bizitza merkatu, alokairuzko merkatu osasuntsu eta indartsu bat izateko. Baino, alata guztiz ere ez da nahikoa, eskaria izugarria da. Egia da, eskari horretan, eta orain arte ez dugu bentsat gaur hitz egin, baino eskariari buruz hitz egiten dugunean kontutan izan behar da ez dela bakarrik etorkinak datozelako. Horrek badu bere eragina, ez dugu okatuko, eta normala da, nun nahi dugu etorkinak bizitzea. Ez? Baino badago beste faktore bat agian eragin handiagoa egiten duena, eta da gure bizi modua. Gero eta bakarrago bizi gera. Lehengo egunean, La Vanguardian irakurri nuen, azkeneko tendentzia soziala dela, bikoteek bakoitza bere etxean bizi direla, ez? Lehen aldiz, 2025ko abenduko datuak dira Euskadin, jende gehiago bizi da bakarrik bikotearekin baino. Claro, ia populazio maila berdina mantentzeko askoz ere etxe bizitza gehiago behar dituzu, eta hori ez da egun batetik bestera lortzen. Etxe bizitza gehiago egiteak, hain lorzoru gutxi izan da, hain presio urbanistiko handia izan da, hain densidade demografiko handia izan da, ez da erresa. Gure herriak buruan baldin baditugu nolakoak diren, zen nolako orografia daukagu, agian Arabako lautada kenduta, gainerako gure lurraldea, esango nuke, ia alpetan bizi gerala etxe bizitzak egiteko, ez da erresa, ez? Orduan, arazoa da gaur egun, egiten diren edo eratzen diren familiak edo unidade konbibentzialak eratzen dira askoz ere bizkorrago etxe bizitzak egiten ditugun etxe bizitzak kopuruak baino, ez? Eta hori da arazoa. Hemen alboan dauzkagu Amagoia Mujika Berria egunkariko zuzendaria eta baita Iñaki Sotogara egunkariko zuzendaria. Zerbait aipatu nahi badin bauzu edo zerbait galdetu edo zerbait eta hausnartu? Bai, horrentxe esan dezuna bakarrik bizi gehala, ez? Eta, hori okurritu zait, ez dago modurik, azken batean beharra daukan pertsona bati etxe bizitza ematerakoan, nolabait pizkarri bat emateko 3 edo 4 artean konpartitzeagatik pixu bat, adibidez, esan nahi hori, ez? Izan lehike beste modu bat, jendeak azkenean gela bat izan dezan, hor ere bakarka bizidea, baina jende askoren kasuan pilatuta ere bizidea etxe bizitzetan, ez? Hori berez gertatzen da, adibidez. Joan den astean aprobatu genuen premiazko neurrien dekretu batean, gazte lagun diru laguntza, 36 urtetik berakoei ematen diegun diru laguntza, orain arte alokairu etxe bizitza bakoitzeko pertsona bati bakarrik ematen genion diru laguntzari. Diru laguntza hori 300 eurora artekoa da, beti ere errenta jakin batzuen barruan egon behar dugu zure diru sarrera, eta hori aldatu egin dugu, pixkat sustatzeko ez, gaur egun gazte asko emantzipatzerakoan joaten dira bere lagunekin, ez, bizitzera. Orduan, 2 pertsonek izango dute, bere alokairu kontratua partekatu egiten baldin badute, 2 pertsonek jaso izango dituzte edo subentzio hauek, ez. Eta epe luzera, orain martxan jarriko dugu beste gauza bat, nik uste dut oso interesgarra izan daitekena, nik esperantza handiak dauzkat. Orain arte, apartamentu dotazionaletan, alegia ez dira lurzoru residenzialetan eraikitako eraikinak, baizik eta ekipamentuak dira, orain arte baztakit ambulategi bat, edo kulturetxe bat, edo ikastetxe bat egiten zen lurzoru horretan orain etxe bizitza modukoak ero altxatzen ditugu,
Eta apartamentu horietan orain arte euskal politikan 36 urtetik berakoentzat ziren eta emantzipazioa sustatzeko. Beraz, 5 urtez gehienez, rotazio formula batekin, eta ez zuten inoiz bere dirusarreren 30% baino gehiago ordaintzen, ez? Bueno, guk eredu horri bultzada bat eman nahi diogu eta apartamentu horiek intergenerazionalak izatea. Zertarako, 36 urtetik berakoei eskaintzeaz gain, 70 urtetik gorako pertsonei ere eskainiko diegu, ikusten dugulako badagoela jende asko bakarrik bizi dena, 70 urtetik aurrera, autonomoa dana, alegia bere bizitza modu normalean garatu dezakena, baina askotan etxe bizitza azalera handiko etxe bizitzetan bizi dena. Batez ere gure herri eta gure hirietako erdiguneetan, ez? Bueno, uste duguna, orain arte, ez zegoen horrelako apartamentu bat eskaintzerik onuradunak etxe bizitza bat jabetza baldin bazuen. Hori apartatu egiten zizun aukera horregat. Bueno, guk eszepzio hori kendu egin dugu, 70 urtetik gorakoentza zergatik, ikusten dugulako badagoela jendea, bakarrik dagoena, baino, bueno, erderaz esaten dena soledad no deseada, ez? Pertsona horiei aukera eman, egokituta dauden apartamentu berri bati sartu, irisgarritasuna bermatuta, askoz ere merkeagoa ikuspegi energetikotik, baldin eta bere etxe bizitza guri eskentzen baldin badigute, usufruktuan eta guk bizigune programaren bitartez, famili baten mesedetan jartzen baldin badugu etxe bizitza hori. Ze badago ere arazori, alegia azalera, inadekoazioa, askotan jende asko bakarri bizi dena azalera handiko etxe bizitzetan eta jende asko bizi dena azalera txikiko batez ere etorkinak eta jende arazo ekonomiko handien daukaten jende familiak, ez? Bueno, horri nolabait ere heltzeko neurri hau jarri nahiko genduke eta uste dugu gainera gero eta gehiago ikusten ditugu, adibidez, jende helduen edo seniorren kooperatibak elkarrekin bizi nahi dute, ez etxe bizitza berdinean, baino bai bizilagunak izan nahi dutela, aktibidadeak elkarrekin egiteko, kolibinak eta halako gauzak, uste dugu horri ondo kudeatu ezkero eta ondo diseinatu ezkero, izan daitekela irten bide bat. Iñaki, zerbait aipatu nahi zu? Bai, krisia globala da eta hasi gara gu ere nazioarteari begiratzen gauzak ondo non egin duten eta ez? Eta ni lagun handia daukat zinfeineko etxe bizitza hartu dauna dena Ogroin. Eta berari galdetuta askotan jendeari lagunei galdetzen diogulako zein da soluzioa. Eta berak argi eta garbi esaten du ez dagoela soluzio bakar bat eta unibertsala. Eta esaten du oso determinantea da herri bakoitzean dagoen errealidadea, adibidez, alokairuarekiko, jabetzarekiko, hori da eztabaidatako bat, eta bestea da eraikuntzarekiko. Eta, garo, hemen etxebizitzaren krisiak estanda egin duen garai berean, gure eraikuntza enpresek ere estanda egin dute. Eta hor daukagu adibidez, hemen Navarren kasua, ez? Osea, pasagea, gu arazo gehien dauzkagu momentuan, gure enpresa, eraikuntza enpresa dira, onura gehien hartzen dituztenak, estatu mailan lehenengo enpresa dira, eta bar. Zein da harremana beraiekin, eta harreman hori nola moldatu daiteken, zuen, eta ondorioz, gure herritarron mesedetan, eta ez etekin eta mozkinen eskema huts batean, alegia. Badago sektore bat, egokitu daitekena zuek egiten saiatzen ari zareten horrea, ez bakarrik zuek esan nahi. Herri hau ezkerrerago dago, orain dagoen gobernua baino, eta badauzka alegia 2015ko legea onartu egin zen, oso aintzindaria izan zen, baina esan aplikatu. Behar beste. Edo bazeuden indarrak gehiago aplikatzeko. Ulertze zu ez, nola pentsatzen dut zuen harremana izango dela alde batetik kooperatiboa, baina beste alde batetik interes oso kontrajarriak daude. Nola egiten da hori aurrera begira? Begira, oso galdera interesgarria da noskiinaki, baino ez da gauza bera. Eusko Jaurlaritzak sustatu egiten ditu etxe bizitzak, eta horretarako bizesa dauka, eta bizesa publikoa da, egunetik egunean. Bisesak
alako zuk aipatu dituzun enpresak kontratatu egiten ditu esleipen publiko baten bitartez, eta konstruktora horiek eraiki egiten dute, eta besterik ez. Guretzat eraiki. Guk esleipen publiko bat egiten dugu, eta enpresa asko esleitzen dute, eta garaiek, orain adibidez, Ciudad Jardinen egiten hasiko gera hemendik gutxira 98 etxe bizitza babestu, baina, leku askotan ari gera ikitzen, eta tokian toki, guk egiten duguna esleitu. Hori da eredu bat, nun eta bisesak kontrola dauka. Baina, adibidez hemen Donostian, infernuan, udalak egin duena da, lurzoru publikoak esleitu. Pribatu batek ez eraikitzeko, baizik eta sustatzeko baita ere. Eta etxe bizitza horien jabe izateko. Babestuak izango dira bai, baino pribatuak. Ez dira publikoak izango. Ordo debi eredu. Eta nik esaten dudanean etxe bizitza legea danoi agintzen digula administrazio publikoi etxe bizitzak alokairuan egitera, niretzat hori, ez dakit, erlijio bada. Nik badakit badagoela oraindik ere jende asko esaten duena bai, baina eta jabetzan erosi nahi ditugunak, juntzaike esto merkatu librera, zaila egiten zain ere hori esatea, ze badakit, inkluso elektoralki izan daitekela kontraproduzentea niretzat, ez? Baina, gure legeak esaten du hemen jarri beharreko konponbideak alokairuaren bitartez joan behar dutela. Eta gure azpiegiturarik nagusiena etxe bizitza publiko baldin bada, eta ni horretaz jabetuta nago eta konbentzituta nago, beste edozein azpiegitura baino hori dela gure azpiegitura sozialik garrantzitsuena, horretarako izan behar dute publikoak eta alokairuan. Publikoak eta alokairuan, bienak dauzkan bezala, herberak dauzkaten bezala, publikoak eta alokairuan. Beti ere, belaunaldi bakoitzari, bakoitzean behar handien daukaten mesedetan jartzeko, eta, ez? Orduan, baina, klaro, beste, adibidez, Donostiako udalak, daukan politika horrekin, ez dira publikoak izango, pribatuak izango dira. Eta orainari gera, 1998an sustatu ziren Bentaberriko etxe bizitzen arazoarekin, hori konpondu nahian, pribatuak direlako. Pribatuak direlako. Eta guk publikoak izatea erabaki genuen 2015an. Baina, badago baita ere, beste aukera hori, zuk zure lurzoru publikoa esleitu eta saldu zenezake. Orduan ja kontrola galdu egiten da. Arazo orduan EAJ da eta ez Amenabar. Nik ez dizu titular hori emango. Saiatu behar nintzen. Bai, kontua da, pedagogia egin behar dugula eta esan behar dugula, badirudi dala berdina dala, baina dana ez da berdina. Dana ez da berdina. Ze guk, Eusko Jaurlaritzatik sustatzen ditugun etxe bizitza guzti horiek gero alokabidek kudeatzen ditu. Onerako edo txarrerako, alokabide oso enpresa handia da, arazoak ditu baita ere, 18.000 etxe bizitza kudeatzea ez da erresa, batzutan agertzen dira arazoak, istiluak, elkarbizitza arazoak, kontu gehiago izan behar dugu getoekin. Alegia, borondate onerarekin etxe bizitza sozialak egiten dituzu, baino gehiegi pilatu ezkero zonalde konkretu batean arazoak gertatu daitezke, eta Iñaki benetan esango dizut, arazo horren inguruan kritikak edo beldurrak izan ditut kolore guztietako alkatekin, eta normala da. Kolore guztietako alkatek esan edo dena da, baita bildukoekin ere, halako arazoa, batek esaten zian duela gutxi, gu pozik geunden etxe bizitza sozialak egingo zen dituztelako, langabezia zizait, inseguridadea zizait, kontu izan behar dugu, ze etxe bizitzarekin batera, badatoz beste bat gauza eta fenomeno. Egin behar duguna da... Baina, zarautzen ez dia hori herriek etortzen. Zarautzea ez dia horiek etortzen. Gu ere, gure diskursoekin ere koherentea izan behar gea, gu ere, ez da zuri egiten dizudan kritika. Ulertzen dut esaten desun hori, baina, karo, ikusten dut kontrasan bat badagoela, esaten dituzun gauza askoren artean, zeinakin gure periodikoan behintzat erabat ados gauden, eta gero gure realidadea bai eraikuntzaren aldetik, bai zigorren aldetik, bai herrien borondatearen aldetik, oso kontrasankorra da horrekin. Orduan,
behar ditugu gainera legegintzaldi batetik aurrera joango diren, barkatu, Deniz eta biok tertulianoak izan ginen, eta hemen egon eta oraindik falta... Hau gertatzen da gutxitan etortzeagatik, gehiago etorriz gero. Kolore anitzetako esan ez du, baina noiz lege horiek aplikarazi izan nahi, eta azkenean esan dugu ez, kultura aldaketa bat legeak aplikatzeari esker etorriko diala. Gazte bati edo banatuta daun persona bati noiz aldatuko zaio egoera, esan dezu ez, neurriak hartu dituzuela, baina oraindik denbora asko beharko dela zerbait ikusteko. Guk eskala aldaketa bat egin nahi dugu etxebizitza babestuaren ekoizpenean. Eta horretarako udalerrien kolaborazioa behar dugu. Gipuzkoan 174 bizi daia tensiopeko eremuan, kolore guztietako alkateek onartu dituzte irudi hauek edo babes hauek, eta ari gera lege berri baten poderioz orain lurzoruak gure ganatzen. Funts sozial bat eratzen ari gera, eta guzti horrekin nahiko genduke kontrol publiko konkretu bat izango duen funts sozial batek aurrekontu publikoekin egiten diren bezain beste etxe bizitza egitea, alegia guk legegintzaldi batean 7.000 etxe bizitza ekoiztea lortzen baldin badugu, funts sozial horren bitartez beste hainbat sustatu izatea. Kontrol publikoa esan nahi dut, egia da funts hori gehiengo pribatu bat izango duela, zergatik eta Europak ezartzen dituen defiziterako neurriak eta arauak ekidin nahi ditugulako. Baina zein izango da kontrol publikoa hor, Jaurlaritzak edo Europako Inbertsio Bankuak edo ICO delakoak sartzen baldin badira, edo pensiodunak, pensiodun funtsak, Euskal pensiodun funtsak sartzen baldin badira, exigituko dugu danok alokairuan izatea betirako eta babestuak betirako. Hori behin bermatzen danean, nik uste dut posible dela baita ere diru pribatua sartzea, etekin eta remunerazio oso duinak, baino ez merkatu pribatuan eskatzen direnak, 6, 5 remunerazioarekin, baina gaitasun gehiago alizatea. Alegia, hemendik aurrera baitaren nik uste aldatu bartko liratekela zurk egin dirazun galdera horri erantzuteko hainbat paradigma. Donostiako altzako atzekaldean dagoen auditzakularreko eremua da gaur egun Euskadin daukagun lurzorurik handiena etxe bizitzak egiteko. Eta behar dugu. Hori behar dugu, beste hainbat leku behar ditugu. Eraikita dagoen hirian densidade gehiago behar dugu. Altura gehiago eman behar diegu. Lokal komertzialak ez baldin badute erabilera komertziala izango, etxe bizitzetan bihurtu behar ditugu, baina lurzorua ere neurri batean gehiago artifizialitatuko dugu, mugekin, gaur egun dauzkagun legeak errespetatuz eta mugak jarriz, baina badaude urbanizableak diren lurzoruak behar ditugunak. Hori horrela egiten badugu, gure abiadura bikoiztu egingo da, eta hortaz esan nahi nuke bastakit. 6 urteetan gure politikaren emaitzak ikusten hasi beharko direla. Bitartean bitartean eskariari babesten ari gera. Alokairuen preziok mugatzen ari gera. Diru laguntzak areagotzen ari gera. Bueno... Jarri duzula adibidea auditzaukilarrekoa ikusi nuen, eta hemen txendaukat idealistan jada, inguru horretako 5 hektareako terreno bat dago salgai €1.000.000. Ja. Bai, a ber... Gaur egun indarrean dagoen plan orokorrean, Donostiako plan hori urbanizablea da eta aprobatuta dago. Inork ez dio horri aurre egin izan nahi, eta egia da gaur egun marrazuta dagoen bezala, bagian ez dela bideragarria gaur egungo legeekin lur mugimendu izugarriak egin behar direlako, baina nik beti esaten dudana da, Donostian, egin diren zabalkunde guztiak, urbanistikok egin diren zabalkuntza guztiak, lehendik zegoen auzoa hobetu dutela. Bentaberri izan zen Antiguaren nolait ere zabalkundea, eta Antiguari lagundu egin zion. Amara izan zen Amara Zaharraren zabalkundea. Intxaurrondo berriak, Intxaurrondo Zaharrari ere lagundu egin zen eta zabaldu egin zen.
Esan nahi dudana da, azkenean, segun eta nola egiten duzun, segun eta nola eraikitzen duzun, segun eta nola errespetatzen duzun aurretik dagoen auzoa, bere nortasuna, posible da, gero bestetik, kontutan izan behar dugu, Donostiaren baitare azalera mugatuta dagoela, edozein herri bezala, baina Donostiarena are gehiago, oso mugatuta. Ez dauzka alternatiba askorik. Orduan, niri beldurra ematen dit, eta hemen aitortuko dizuet, eta nik uste hau lekua proposa dela baita ere esateko, gero eta gehiago ikusten dudala erresistentzia. Osea, leheno, bazakit incineradora batekin zegoen arazoa, eta inorketzuen bere etxe ondoan incineradora bat egoterik nahi, ez? Edo kartzela bat, edo ejertzitoa, edo halako azpiegitura, bazakit, kutsatzaileak, edo orain etxe bizitzarekin gertatzen ari da hori. Tolosako Amarotz auzoan 200 etxe bizitza egiten ari era, eta auzotarrak kezkatuta daude. Zergatik eta nor etorriko ote da honea bizitzea. Loiolako herriberetan Donostian, istilua daukagu, ez dituztelako apartamentu dotazionalik nahi. Ea zer nolako gazteak ekarriko dizkiguten. Ikusi ditugulako intxarrondon dagoen arazoak, eta beste nun baitean. Esan nahi dut, gero eta gehiago edatzen ari da, halako beldur bat, nola aldatuko ote da nere iria, nere auzoa, nere kalea, kanpotik etorriko diren pertsonekin. Karo, horrela ez dago modurik arazoari heldu. Eta nik badakit gauzak hobetu daitezkela. Nik badakit gero, horregatik esaten nuen leno, importantea dela auzo berriak egiten ditugunean, ez pilatzea errenta maila bakar bateko pertsonak. Behar ditugula auzoak mistoak, eta behar dugu etxe bizitza librea behar dugu egiten jarraitzea, ze dana ezin izango du babestua izan, eta ordaindu alduenarentzat ondo dago egotea, etxe bizitza tasatua, etxe bizitza babestua, etxe bizitza soziala, alojamendu dotazionalak. Alegia, etxe bizitza babestuak tipologia askortarikoak izan daitezkela, eta guztiak nolait ere behar ditugula batuta, auzoak izan ez daitezen oso homogeneoak. Guzti hauekin gadituko era, denbora gainera datorkigulako. Denis Itxaso, hirigintza eta etxe bizitza sailburua, eskerrik asko. Dale, eskerrik asko zuen. Gurean izateatik. Eta eskerrik asko baita ere Amagoia Mujika eta Iñaki Sotori. Nahi duzen arte. Goizeko 10 dira ertzaintzak izapideak ireki ditu astearte goizaldean Irungo auzo bateko txabola baten ondoan tiro baten ondorioz hildako gizon baten heriotza